Arratsalde hon dizuela pilota zaleok, Azpeitiko frontoi txiki pilota lekutik, gaur emango zaio amaiera. Ados pilota emakumezko profesionalen elkarteak antolatutako udaberri bertso pilota torneoari, eta bertan leian orain arteko sailkapen fasean izan diren talde bi onenak izango ditugu elkarren aurka. Gorriz izatez laranja kolorea duten mitxoletak izango ditugu, Jera Iturriaga, Olatz, Ruiz de Larramendi eta Ane Mendiburu. Maialenak izuren gidaritzapean aritu dira ligaska fasearen 3 partidetan, baina gaur Maialenak izu ez da hemen. Bizkaian Portugaleten baizik senyora sariketan eta bere ordez Uxue Fernandez etorri da. Zestoara joan bezala gaur ere ordezko lanak egitera eta haien aurka urdinez izatez kolore morea duten kukuprakak, Ainhoa Ruiz de Infante, Naroa Etxekolonea eta Maite Mujika, Sebastian Lizaso, Botillero eta agindu emailearekin. Bi partida hoi bezala, lehendabizikoa lauterdian 18 tantora eta bigarrena binaka 22 gintzera. Eta bada ezpada esan egingo dugu, honek ez du zertan gertatu, baina bada ezpada guk bota egingo dugu, berdinketa gertatuko balitz, aldeko eta kontrako tantoen eta kontrako tantoen arteko eragiketa matematikoak egin, puntuak bildu, eta puntuen eta aberatxaren baturaren ondoren berdinketak segiko balu, parra eginda jarraituko balute talde biek, 3. partida bat ikusteko aukera izango genuke hemen, ura ere lauterdian, eta 6 tantora, iaz 10 jarri zuten, iaz etzen kitarako partidaren beharrik izan, aurten izatea ere esango nuke nahiko zaila dela, gauza askok egin beharko luketelako bat nola tantoen ala puntuen aldetik, baina gertaliteke ez da ezinezkoa eta ezinezkoa ez denez, bada ez badaguk, esan egin dugu eta gero gertatu behar duenak. Eta hau esan da, ea mitxoleten eta kukupraken arteko leia eder batez gozatzeko aukera daukagun, eta bertara frontoi txiki pilotalekura etorritako pilotazaleak eta zeuek ados pilotaren YouTubeko kanaletik edota Amaika telebistaren bitartez zuzenean emankizuna finala jarraitzen ari zareten guztiok gozatzeko aukera izaten duzuen, eta baita guk geuk ere beharrelekutik, baina ea lan polit batez gozatzeko aukera daukagun. Gaur nien naiz hemen bakarrik arituko, iritzi emaile lanetan, txapelketa honetan beste zenbait alditan ibili den Irantzu Etxebestek lagunduko nau, biruzki lanetan, Irantzu Etxebeste, Irantzu arratsaldeon. Arratsaldeon unai, arratsaldeon ikusentzule guzieri. Bueno, hemen txene Azpeitiko frontoi txikine aurkitzen gara, giroa nahiko polita jartzen ari da hemen frontoian, eta gogotxu ez, ikusteko 2 partiduok gaurkoan zerrematan duten. Final eder batez gozatzeko esperantzarekin etorri gara bertara, eta ea pilotariek horretarako aukera ematen diguten, ondo baldin badira gauzen nik uste gaurkoan gozatu beharko dugula. Bai, alaxen da ez, nik uste dut gainera frontoiak itxura itzona du ez, nahiko noblea dela ematen du, eta pilotariak hor beroketa lanean ari direla, egoki ikusten zaiez, frontoiera ongi jartzen direla, eta nik uste dut denek bere maila eman ezkero gauza ederrak ikusko jugula gaurkoan. Eta batzuetan usadioak zer izaten diren, eta hortxe ikusten dut Karmeleren, Olatzen ama Karmele besoan ukenduak ematen, halako lanetan normalean neba beinat anitzen zaio, baina gaur amari dokatu zaio ukenduak ematea, hori ohitura du, besoa ez dakit gehiegi ez ote zaion kargatuko, eta karga ez dakion horretarako emango dizkioten ukenduak kremarekin eta, baina gaur ere usadio hori zintzo betetzen Olatz. Bai, Olatzek haunitz ematen dio ez, eskuin horrekin, eta tarteka molestio txiki batzuk izaten ditu, eta nik uste dut krema batez ongi berotzia importantia dela ez, azkenian partiduan indar guziz sartzeko eta molestioiek alik eta gutien txikitzeko alaxen egiten du, familia artekoak laguntzen dute, eta seguraski mimo txiki horiekin finala ongi hasteko moduan izanen dela. Eta segidan, finalaren azterketa egitea pasako gora. Iturriaga, Ruiz de Larramendi eta Mendiburu batetik, Uxue Fernandezekin, eta Ruiz de Infante, Etxekolonea eta Ruiz de Larramendi Mujika bestetik. Sebastian Lizasorekin, gaur ere ohi bezala 2 partida, bata 18 eta bestea 22 tantora, eta hemen ere, txapelketa guztian zehar izan den bezala, estrategia garrantzitsua izango da,
lauterdian nik uste kukupraketan argitxo dagoela nor arituko den, Ainhoa Ruiz de Infante izan daiteke behar bada orain arte jokatutako 3 partidetan bera izan delako eta 3tik 2 irabazi dituelako, eta beste taldean nik zalantza handiagoak dauzkat, tartean atzelari 2 dira, Olatz eta Ane, eta Jera da aurrelari bakarra, eta horragian zalantzarako beta handixiagoa egon liteke, Irantzu. Bai, bueno, nik uste dute kukupraken aldetik Ainhoa izanen dela final hontan lauterdian ikusiko duguna. Azkenean lauterdiko modalitatea oso ongi menperatzen duena da, eta nik uste dute gaitasun handiak dituela emaitza onak ateratzeko hortan. Egia da tartean Naroa Etxekoloneare ikusi dugula beste behin lauterdiko hori lehiatzen. Eta, bueno, bien artean ikusten dundik lauterdian ateratzeko modua, baina, bueno, nik uste dut Ainhoa izanen dela, ez? Eta mitxoletegi dagokionez, zukerran bezala horre 2 atzelari ditugu, eta Iera da aurrelari bakarra. Hola ikusita, nik uste dut Eolatz izanen dela lauterdian aterako dena, orain arte berak jokatu du, eta, bueno, nik uste dut horre bikote moduan osongi funtzionatu dutela Iera eta Anek, eta agian gaurkoan ez du merezi izanen plan hori aldatzea, ez? Ainongi joan zaiena txapelketa osoan zehar. Naroa Etxekoloneak deban Itziarren jokatu zuen orain 3 aste ligaxka partidan, baina hor esango nuke akaso berak jokatzearen autua Leire Galeano atzelaria ordezko sartzeak eragingo zuela, Leire lauterdian ere aritu zelako, baina ez akaso Etxekolonea eta Naroa Agirre bezain txarri, eta behar bada horregatik hartuko zuten erabakia aldaketagatik, baina gaur esango nuke agian Ainhoa Ruiz de Infante sartzea dela zentzuzkoena. Ikusiko dugu ala eta guztiz ere gero zein den azken erabakia eta lauterdirako zein 2 pilotari datozen aulkira eta zein 2 pilotari geratzen diren lehiarako kantxan, eta lehiak gertatzeko aurrena neurketak hasi behar du, Sebastianen eta Uxueren hasierako agurrak entzun behar ditugu, eta epaile jaunak, Jon Uria Gipuzkoako Pilota Federazioaren ordezkari gisa etorri denak, Leon Castilloa txapa jaurti behar du gora, eta horretarako pilotariek egon behar dute aurrenik eta behin gertu, eta hori une batetik bestera izango da, azkenengo beroketariketak egiten ari dira, gaurko finalean ariko diren 6 protagonistak, Iturriaga, Ruiz de Larramendi eta Mendiburu batetik, Mitxoleten taldean, eta Ruiz de Infante Etxekolonea eta Ruiz de Larramendi Mujika bestetik kukupraken ordezkaritzapean, eta une batetik bestera usetuko zaizkigu dauzkagun zalantza guztiak, hortxe dira finalean erabiliko dituzten jokorako pilotak, Jon Uria epailearen saskitik hartzen eta hautatzen, pilotek egin dute kaxarako bidea, eta saskitik kantxarakoa, lehendabiziko partida, aste erdenean egingo dute. Aldamenean dute, euren arrimoan pilotariek epailea, Jon Uria, botilleroak ere aginduak eman eta eman, Sebastian Lizaso badakigu, zeinen bertsolaria izateaz gain, pilota zalea ere badela, eta barrutik grina handiz bizitzen dituela taldearen partidak, eta Uxue Fernandezek pilotan egina du ibilbidetxo bat gaztetan, eta gaztetan ez ezik, kirol kontuetan ere badabilenez, doktore tesi esan dezagun, emakume pilotarien inguruan egin zuela, eta egun lanbidez, bertsolaria izateaz gain, jarduera fisikoen eta kirolaren zientzietako irakaslea ere badela Gasteizko fakultatean, Euskal Herriko Unibertsitatean, baina horiek gerorako kontuak izango dira, badoaz 6 pilotariak, 2 bertsolariak eta epailea jendearen aurrera, eta gu taldeen, bertsolarien eta pilotarien aurkezpena egitera igaroko gara jarraian. Arratsaldeon, Azpeitia arratsaldeon ona frontoi txiki pilotalekura Arratsaldeon Azpeitia, arratsaldeon ona frontoi txiki pilotalekura bildu zareten bertsozale eta pilotazale guztiei, bagatoz Zados pilotaren udaberri bertso pilota torneoaren final hartuko duen jaialdiarekin, 6 pilotariak, 2 bertsolariak eta epailea prest ikusten ditut, eta beraz luzamendu gehiagorik gabe, taldeen aurkezpena egitera igaroko naiz. Gorri zariko dira gaur berez laranja kolorea duten Mitxoletak, Jera Iturriaga, Olatz, Ruiz de Larramendi eta Ane Mendiburu, Uxue Fernandez bertsolariarekin, eta Urdinez aurkari,
kolore morea duten kukuprakak Ainhoa Ruiz de Infante, Naroa Etxekolonea eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika, Sebastian Lizaso bertsolariarekin batera. Epaile lanetan ia txapelketa guztian zehar izan den bezala, Gipuzkoako Pilota Federazioaren ordezkari gisa, Jon Uriak jardungo du. Eta hautsa esan da, Uxueren eta Sebastianen txanda izango da jarraian, haien hasierako agurrak entzun beharra daukagu eta. Moduz gauden, iritsita azpeitira, udaberriko torneoa dator, norata frontoi txikira. Gorriala urdin, norden garaile, lezake bat deskriba, nik apustua behintzat seguro egingo nuke gorrira. Nik apustua behintzat seguro egingo nuke gorrira. Lambroa degu kanpoan hemen, etzaigu falta izarrik, leia estua izango dela, ez dago esan beharrik. Ainhoa nago Naroa eta Maiteri, etzaie falta indarrik, irabaztera etorri gera, ez jokatzera bakarrik. Irabaztera etorri gera, ez jokatzera bakarrik. Jostari eta umoretsu, Fernandez eta Lizaso, gero aginduak ematerako sasoian, serioago jardungo dute, Leon Castillo jaurti du gora, epaileak eta gorria laurdina den agertzen duen kolorea, urdin azkenerako, beraz, kukuprakek emango diote hasiera gaurko jaialdiari, gaurko final handiari, momentu zirukote biak oso osorik dira saskiaren aldamenean, baina jada ez aurrera egin duela iruditu zait Ainhoa Ruiz de Infantek, baina jaialdia hasi aurretik hemen aritu diren neskatxikiek argazkia ere nahi izango dute ba, 6 finalistekin eta horretara doaz. Zestoako Abantzu pilota elkarteko neskatxikiak eta baita Ados pilotaren pilota eskolako neskatxikiak ere. Hemen da etorkizuna irantzu eta haiek ere plazak Adosen aldetik zabaldik dituzte. Eta aprobetxatzen dituzte aukerak, gaur benetan partida oso politak eta txukunak eskaini dizkigute eta. Azkenean haiek aurretik jokatzen ikuste oso polita da, ikuste horre etorkizuna badela eta zein gogotxu eta zen modutan jokatzen duten, ez? Azkenean gauza politak ikusten dira eta hortzen segida izateak poza handia ematen digu. Eta haiek ere irribarrea hoan eta horixe behar dute poza. Eta kirolerako gogoa eta ez dut uste galduko zaienik. Hemendik aurrera ere kukupraketan argi zegoen esango nuke jaialdia hasi aitzin erabakia zein izango zen, Ainhoa Ruiz de Infantek jokatuko du eta Mitxoleten aldetik atzelariak jardungo du. Olatz Ruiz de Larramendi alegia. Lehendabiziko partida, txapelketa guztian zehar izan diren legez 18 izango da, eta ea bada zer eskaintzen diguten neskabi hauek lehendabiziko partida. Hasi da finala, hasi da lauterdiko norgehiagoka. Olatzek atzera, luze. Arruan da pilota eta Ainhoak jasotzerik ez. Hasi bezain prototu aipatu beharko dugu, pilota hau bizia dela eta zorutik irtera baduela. Nahiko bote hartzen du ez, horre hasieran pilotak probatzen aritu dienean, boteak nahiko gora egiten zuen.
Eta bueno, hor ikusi dugu Olatzek eskuinakin egiten alduen mina, ez? Azkenean indarra handiz ematen dio pilotari eta Ainhoa pixkate atzeraka ateriz, tanto hori lortu du eta nik uste hortik Olatzek izan dezakela bere aukera. Beso bizia dauka eta indar hori ahalik eta ondoen baliatzen saiatuko da gaur ere. Egin ohi duenez Olatz Ruiz de Larramendi. Eta aurkari jokaldiak amaitzen eta sakeetan oso abila den Ainhoa Ruiz de Infante izango du, kontraste handiko lehia. Batetik atzelari baten eta aurrelari baten arteko norgehiagoka delako eta baita bestetik jokamolde eta joko ezaugarri oso desberdinak dituztelako ere, baina horrek are erakargarritasun handiagoa eman diezaioke akaso gaurko partidari eta horren erakusgarri Ainhoa Ruiz de Infante plazaratzen ari den jokoa indartsu eta bizi ibili du pilota eta azkenean zabalean luze jarririk lortu du tantoa eta markagailua bana berdintzea eta markagailuan banako berdinketa txertatzea ezartzea ere bai. Hortxe ikusi dugu ez, pixkote Ainhoak aurreko joku hori ederki menperatzen du, horre txapa ingurutik hurbil ibiltzen du pilota eta dejadaz eta moztuz mina handia egin dezake. Eta horre aurrean Olatzek ez duelako ohitura ez, pilota bitara mugitzeko, eta nik uste hortik izaten aldela Ainhoaren aukera, eta arran bezala Olatzek pixko bate pilota luze mugituz eta Ainhoa atzean mantenduz, horre egin dezakela berak bere aldeko tantuak. Eta aipatu berri dut, Ainhoa Ruiz de Infantek saketan abildade handia duela eta horren erakusgarri gaur arratsaldean atera duen lehendabiziko sakea. Gaiztoa eta benetan zitala. Baina Olatzek jaso ahal izan duena ikusiko eta ondorioztatuko zenuten moduan, tantoa jokoan dagoelako. Hormabiko Ainhoak bikaina, hemen aukerakoa utzi dio, aurrena Olatz behartu du eta behartu ostean etorri zaio saria eta Hormabikoarekin Otxandi Arrak ez du barkatu, 2-1. Horre pilota frontisetik hurbile arrautzen duenean nik uste dute Ainhoak botako duela, ez? Jokaldia egiteko erabiliko duela eta oraintxe ikusi dugu horre hurbile dagoenean mina handia egin dezakela. Baina aipatuko nuke ere bi pilotariak ze ederki hasi duten partidua, nik uste dute ongi sartu direla, azkenean finalean hasi bezain pronto lehenengo partidan lehenengo tantutik hain ongi sartuak izatea berri ona dela. Hala da, finalean gainera presigoak ere eragin handiagoa edo txikiagoa izan lezake. Pilotaria ez dagoelako beraz, finalak jokatzera ohituta, baina hasiera ona eman diote, bi pilotari hauek partidari eta gu ere hoi baino apur bat basuago ari gara, hemen dena entzuten baita. Eta ez baitu pilotariengan eragin negatiborik izan dadin nahi, hor dejada egin nahi izan du Ainhoak, baina kasu honetan txapape aurkitu du bidean. Normalki Ainhoak hortzen txapatik oso hurbil ibiltzen du pilota ez, eta batzutan berantza joatia ere gertatzen zaio. Baina nik uste dute hasierako kontu bat izango dela eta ikusiko dugula hemendik aurrera bere txapa gaineko dejada eta mozketa horiek. Eta batzuetan arriskua hartzeak zigortxo ere badakar kasu honetan, Ainhoa egiten ahalegin duen jokaldi berbera egiten hasi da Olatz eta honi ere toki berera joan zaio, txapazpira alegia. Alaxen ez, orain Olatzen hutsa izan da, nik uste eskuan zuela pilota eskuan ongi sartu eta horre txapapera alde egin diola. Eta nik uste dute tentsio pixko bat ere ageri dela ez, azkenean lauterdi hontan irabazteaz gain alik eta tantu gehien pilatzea oso importante izanen da bientzat eta nik uste dute horre ardura horren tentsioa pixko bat nabaritu dela. 3 eta 2 markagailuan Ruiz de Infante aurretik, beste tanto bat jokoan, aukerakoa izan lezake Ainhoak, moztu, baina ezker paret handiarekin atera eginda, baina biltzerik ez Olatzek, 4 eta 2 eta jada zulotxo ari da zabaltzen, pixkanaka markagailuan Ainhoa. Nik uste dute partidua ere bizi-bizi hasi dutela, ez? Eta agian Olatzek hasieran ere ederki defenditu ditu Ainhoak bidalitako pilota kada zaila haunitz, eta igual neke pixko bat pilatu ere ote duen iruditzen zait. Orain, arna sartzeko asti pixkot izanen dute, eta berriro buelta eman, eta berriro martxan hasteko. Eta pilotalekuaren arrastoekin arrastoak izan dituzte, hor arrastoetako batek egin beharrekoak, hor arrastoek daukaten kola
Kendu egin zaio, arrastoari eta Jon Nuriak kendu du Andrea Aldaregiaren laguntzarekin, baina jokatzen jarrai dezaten inolako eragozpenik ez da pilotarientzat. 4-2 markagailuan eta beste tanto bat martxan. Botearen ostean jokatuko du Olatzek, besoa luze egin, eta pilota 4-4 denera, bosteterditik Ainoak eraman bai, baina baita gehiagitxo ere. 3-4, eta hor eman egin nahi izan dio Ainoak, pilotari ez ezik bere buruari ere denbora pixka bat emateko, ondoren Olatzek egin zezaken jokaldirako, baina gehiagitxo eman dio eta goiko txapak xaxatu du. Ainoaren pilotakadaren okerra. Bai, bi pilotariak oso ongi luzatzen ari ziren pilota, azkenean hor bosteko marratik hurbile ari ziren peloteo politian, eta bueno, Ainoak ere badaki horre Olatzi alik eta atzean utzi beharra diola, eta horre goiko txaparaino alde egin zaio. Sak gaiztoa Olatzek, Ainoak eraman, beste inarrosaldi bat, Olatzek, Ainoak jaso, botez Olatz. Luze, ezker paretan Barrena, ezkerrez Ainoak bildu, laburrago orain, botearen ostean jokatu du Ainoak eta gautza bera egin du segidan Olatzek, Ainoak luzeago, kontrapausoan eraman, ezkerrez Olatzek, zabalean jokaldia, arroxa marra iristeko denbora eman dio. Olatzi bolea gero ez da doia izan, baina batetik bestera korrika ibili behar izan eta gero denborarik ez dio eman Olatzi pilota hartara iristeko. Eta bertsolariek partida etetea erabaki dutenez, Sebastian Lizaso eta Uxue Fernandez entzuteko unea da orain. Entzun ditzagun beraz, Uxue eta Sebastian. Arna sartu behar da hau ez da jolasa, 18 da hau, ona ez du traza, bitanto guazatzetik baina geure kasa, baietz ohartzerako gu aurrera pasa. Ainoa ondo doa orain artekoa, iraupen fisikoan legoke gakoa, Olatzek bete xamar daduka kolkoa, jokatu aurrean da nastu jokoa. Aipatu du Sebastianek, bularraldea kolkoa betexea ote duen Olatzek eta akaso hori nabarmenduko nuke hotz handiagoa izaten den garaietan arnasaldetik sufritu ere inoiz egin izan duela Olatzek, baina normalean ongi eusten dio partidari. Eta ez da amiltzen, gaur ez zaion hori gertatzen, baina egia da akaso nerbioek eta urduritasuna kudeatu beharrak ere ez duela bat ere lagunduko. Langintza horretarako. Bai, bueno, baina hala ere ikusi behar dugu hau lauterdiko partidua dela eta azkenean kantxa haunitz kubritu behar da, pilotari haunitz eman behar zaio eta bueno, auspoa pixkot betetzia gitzu normala da eta bueno, Olatzek oraingoan lana handia izanen du horre Ainoan pilotaka da ebusten, asko mugitzen duelako pilota eta bueno, ikusiko dugu hemendik aurrera nola eramaten duen antzina alderdi fisikoa. Eta buruz-burukoetan higadura handiagoa pilatzen da. Dejada ona Ainoa Ruiz de Infantek, urrundik egin behar izan du, baina bikain egin du, 4-4 denean zeuzkan oinak eta benetan ederra atera zaio txapa gainekoa. Bai, Ainoak ederki botatzen ditu dejadak, ez? Eta hain urrundik olako dejada polita botatzea, ongi asmatutako tantua da, eta bueno, Ainoak martxa hori hartzen badu, egia da mina handia egin dezakela, eta bueno, tantua bukatzeko gaitasun handia duela. 6-3, Sebastianek kanpotik atzetik Bengainoa oiu bere pilotariari, bizkaitarrari eta beste tanto bat abian denez, konta dezagun guk. Zer ari den kantxan gertatzen, gehiagitxo eman dio pilotari Olatzek, eskuan akaso kateatu ere egingo zitzaion, eta kanporako bidea hartu du. Barrurako hartu beharrean pilotaka da horrek. Zenbatzeko moduko izan ez den pilotaka da horrek, inotzo.
Bai, nik uste dut horre pixkote berandu xamarra haietu dela pilota hortara eta ezin izan duela gorputza nahi bezala jarri horregatik eskapatu zaiola, ez? Pilotari eskuinaldera. Eta ez dezagun ahaztu, hau ez dela 22 izango, 18ra jokatuko dutela eta beraz hemen aldetxo hartzea erabaki horrere gerta daitekeela 18garrena beste zenbaitetan aipatu dugun legez uste eta gura baino azkarrago irits daitekeelako, kasu honetan aurre aldetik nahastu dio jokoa Ainoak Olatzi eta gero kontrapausoan harrapatu du Nafarra eta eramaterik ez du izan Ruiz de Larramendik, 8-3. Bai, orain ikusten dugu igual Ainoa oso egoki jolasten, ez? Pilotaka da zuzenak emanez, partiduan nahiko sartu eta bere lana ongi eginez eta agian Olatzeko orain momentu txarxeagoa du. Bere taldekidek erraten diote, ez? Hankak mugitzeko eta kantxan ibiltzeko gaur, hankak azkar ibiltzea komeniko zaio. Eta ikus ezagun. Sake honek 5 arrastoa gainditu du Jon Uriak adierazi duenaren arabera. 4-8, 3. akatsa Ainoa Ruiz de Infantarentzat, saketik lehendabiziko falta. Finalean bisake dira, orain artekoetan hala izan da, sakez falta denean, zuzenean tanto aurkariari, ematen zaio, baina luze egiten denean aukera biditu pilotariak. Txapelketa guztian zehar berzala gaur ere bai, eta hor behartu egin du Olatze Ainoa eta behartzetik etorri zaio saria eta baita 4. tantoa ere. Bai, eta Olatzek behartzuen, ez? Orain pixko bat berriz ere partiduan sartzeko, abia da hartua zuelako Ainoak, eta nik uste dut horre ongi asmatu duela ezker paretan moztuz pilota zaila jartzen, eta bide hortatik ez, aipatu dugun moduan nik uste dut Olatzek pilota luze ibili behar duela, Ainoa frontisetik urrun mantentzeko eta pixka bat bere indarrarekin mina egiteko, eta ia gaitasuna duen berriz pixka bat Ainoaren ganaino hurbiltzeko. Eta pilota berria, Olatzek plazaratzea erabaki duena, alaxe jakinarazti diolako Jon Uriak Ainoa Ruiz de Infanteri, eta ea bada honek zer nolako tasunak dauzkan Boroi horretatik haratago barnean gordeta, boteak eragiten ari zaizkio pilotari, sakera etorri aurretik Olatz Ruiz de Larramendi, eta atera du sakea. Hau motelagoa dela ematen ote duen iruditu zait niri, sakea ez da jasotzeko biziki zaila izan, baina ezin izan du eraman, Ainoak. Bai, eta nahiko hasiera xelebre ikusi dugu, ez? Ja saketik lehenengo pumpa hori oker xamarra atera zaio Latzi, eta hiruko errestua larri pasatu duen hortan, nik uste dut Ainoak ere etzuela espero olako sakerik, eta zailtasun handirik ez bazuen ere ez da pilotara ongi jarri. Gibel xamarrean geratu da eta behar bada pumpa egiteko tokia izan da. Ez ustean Ainoa harrapatuko zuena, oraingoan irten eginda gehiago, baina nabarmen pilota hau jabalagoa dela, motelagoa dela bistakoa da. Bai, frontisetik ez da inbertzea ateratzen, ez? Nik uste denbora gehiago ematen duela pilotari jartzeko, eta agian bai, aukera ona izan daiteke Olatzentzat, erran dugun moduan berari kantxan gehiago ibiltzea tokatuko zaiolako, eta horrek asti gehiago emanen dio mugitzeko. Eta, Ainoari kontrara, ez? Bizitasuna komeni zaio, eta nik uste horre saskian Olatzek aurkitu duela bere pilota, eta ikus ezagunia honekin bere lana egiteko moduan den. Baina pilotak uste baino denbora tarte laburragoan jan lezake pilotaria, orain ez zegoen pilota jasotzeko prest Ainoa, eta konturatzerako etorri zaio pilota gainera, eta azkenerako pilotaka daura eramaterik ez du izan, sake gaizto ezker paretara, erantzurik gabe geratu dena, eta 7-8, partidak beste traza bat hartu badu orain. Bai, Olatz heldu da, ez? Pixkote gibeletik antzinera, eta horre Ainoari ikusi zaio, azken sake hauetan pixkate duda gehiokin, ez? Eskua sartzerako orduan. Eta, ikusko dugu, horrengo sakearekin zer gertatzen den hemen. Eta pilota hau da Olatzen joko ezaugarriei hoberen datorkiena,
eta ari da momentuz baliatzen material berria. Nafarra eulatearra segi dezan agindu dio aulkitik Maite Ruiz de Larramendi Mujika taldekideak Ainoari. Olatzek tartera nahi zuen, ez du behar bezala jo eta bertan zen Ainoa, eta 3 eta 4 den ingurutik dejada egiten saiatu da. Txapazpira joan zaio ordea eta berriz ere kolore gorri hau ikusita Sebastianek partida etetea erabaki du. Entzun ditzagun Lizaso eta Fernandez. Ainoa orain arte daukazu gordia, atera malezia eta pikardia, beti laburrago da bigarren erdia, bigarren erdia. Orekara ekarri duolatzek borroka. 5. kuadroraino luzatu pelota, ta oso atzean bada Zabalera bota, Zabalera bota. Sebastianek esan du, beti laburragoa egiten ote den bigarren zatia, baina atzera gabe erreferentziak bilatzera lehengo astera joan behar dut. Izaseme profesionalen Bizkaia torneoan urdulitzen aipatu zuten pilotariek 5. setean 3 tanto besterik ez zituztela behar, baina horiek ere luze egiten direla eta askotan partidak itxtea izaten da. Lanik zaiena, lanik nekezena irantzu. Bai, egoerak izaten dire, ez? Horre, azken tantuak egin behar direnean, azkenean abantaia handia bada agian erresiago botatzen dire, azkeneko tantu horiek, baina, markagailuan gauzak estu direnean, erreren dugu pixkot eskua biltzen dela normalki, eta, ausardi hortaz jokatu behar dela, ez? Azken hoitara iristeko. Tanto hau egiten duena izango da, lan erdietara aurretik ailegatuko dena, 8 berdin markagailuan. Ea zer da maigun tanto honek, luze darabilte pilota biek, nola aurrelariak ala atzelariak, oido iritsi da Ainoaren pilotaka da xapa gainera eta gero behartuta iritsi behar izan du hartara Olatzek eta eramaterik ez du izan, hor jasotzera joan da, jokaldi egitera baino berago, bebetik jo behar izan du, bere burua tartean lurrera bota behar izan du eta azkenean ongi jozerik ez, edo nahi bezala behintzat jozerik ez. Bai, nik uste dut horre, Ainoak hortan saiatuko dela, ez? Alduen guztietan segidan txapa gain hori bilatzen saiatuko da, agian, moztuz edo dejada bidez, Olatzek aurrerako pauso hori egin dezan, eta agian abilezia hori hain handia ez duenez, hortik ez, mineiteko asmotan, eta ikusi berri dugu, horre frontisetik pilotaren nola erortzen den, eta, azkenean hanka biziak behar direla pilota hori ere usteko errexea badirudi ere. Pilota berarekin jarraitzea erabaki du, eta oraingoan lehendabiziko sakea, 5. kuadrotik atzera joan zaio, baina hemen lehen gertatu zaion moduan, aukera bidago sakean. Tantoa lortzeko, bigarren sakea laburrago, baina laburrago ez ezik baita gaiztoago ere, edo baita gaizto ere. Pilota luze astintzen Olatz Ruiz de Larramendi, bere beso biziari etekina ateraguran. Ongi eusten ari zaio momentuz Ainoa, Olatzen joko oldeari eta gero dejada botatzen ere hasi da urruntze euskan oinak. Eta azkenean behar den moduan egiterik ez txapzpira joan zaio eta. Bai, Olatzek ere badakizki osongi, dejada mota horiek botatzen, bai txokoan bai Zabal. Orain gontan saiatu da, ausartu da, eta nik uste berak ere bere aukerak dituela dejada hortatik, azkenean pilotaka da luze batzutatik abiatzen ziren, eta Olatzek ongi bilatutako dejada zen, nahiz eta ez zaion ateri. Sake gaiztoa Ainoaren hau ere, ongi eraman du Olatzek, baina hau neurri utzi dio. Aukera oro Zabalik Ainoari, eta Zabalera jokaldi bizia, eta horrekintxe 11. lortu du Bizkaitarrak, hortxe duaren ostean egin duen jokaldia, benetan bikaina izan da, eta azkenean Olatzi, hanka bizkorrak baditu ere, iristeko denborarik ez dio eman. Bai, oso ongi bota du Ainoak Zabalera, ongi bilatu du
pilotaka da hortaz, Olatzek ere adi-adi segidan hortzen zegoen, baina bueno, ez du lortu pilota hori frontiseño ekartzera. Eta pilotaka da gunea xoko ere ongi bilatu dio, zabalean behar zuelako horrek, kantxaren erdian zelako edo zertarako prest eta noranairako moduan Olatz doi-doi iritsi da sakearen erantzuna frontisera. Kantoak jokoan jarraitzen du. Ainoak gainera zatorkion pilota atera du nola edo ala gorputzetik edo Olatzek atzera. Astindu egin du pilota, barruan da, kontrakantxatik biltzen saiatu da Ainoa, baina zabalaldeko txapak eragotzi dio, 9-10. Bai, horre, Olatzeko songi zabaldu du ezkerrez pilotaka da hori, eta Ainoa ongi jarria bazegoen ere, nik uste dut horre, bueno, pixkote eskua bildu zaiola, ze horre publikoa oso hurbil dago, eta, bueno, behintzat eskuan ez du ongi sartu, tantu horri jarraipena emateko. Eta 9-10, 9-11, hemen ez da markagailurik, gaur goizean izan dira partidak hemen, baina arazoak izan dituzte antza, markagailuarekin eta 2 pilotak ekarri behar izan du berea, eta neu enaiz ohartu, hala begiratzera, lehendabiziko partidetan atzealdean izan dute, orain goialdean jartzea erabaki dute, eta kontu 11 eta 9-11koa da emaitza, bipareta ona zen, egiteko aukera etzen txarra, baina sobera loratu du kontrakantxara Irantzu. Bai, hor Olatzek aukerako pilota zuen, eta, bueno, bi pareta horiek egiteko moduan, eta, bueno, penaz ez, indar gehiegi eman diola zabaleraino joan baitzaio. Eta oraingoan, Uxue Fernandezen eta Sebastian Lizazoren txanda izango da. Partidu erdia soilik joan da, indar alperrik ez utzi. Kolpe asko zere gehiago dezu ta bizkarra erakutsi. Jarraitu zeuren neurrira, Olatz urduri dagoelako markagailuai begira. Ta naiztainoa aurrean jardun, jokoan astu nahian, kolpe gogor bat jozazu azkar komeni zaizun garaia. Bentajarekin irabaztea ez da gure kalterako, zeren konfiantza emango digu hurrengo partidurako. Irantzu, lehen aipatu diguna berretsi du gero bertso bidez Sebastianek, hemen aurkaria ahalik eta tanto gutxienean uztea da garrantzitsuena, taldeari on egin diezaiokelako, gero batuketak eta kenketak eta egin beharreko eragiketan matematikoak egingo ditugulako. Partidaren amaieran kalkulagailuak dantzan eta sutan jarrita. Bai, ala da ez, bigarren partidu hortarako ja kalkuluak egiteko moduan izanen dira, eta bueno, finala baten aurrean nik uste dut hoixen ez, talde bakotxak bere aukera hobenak bilatuko dituela, eta hortzen Sebastianen aholkua. Aukerakoa etorri zaio sakearen ostean Ainoari, eta ohi duen legez ez du barkatu, Otxandierrak, 13 eta 9. Ba, eta nik errango nuke otxen dela bere jokaldi tipikoetako bat, osongi egiten dakiena horra aurrean pilota aurkitzen badu, segidan botako ditu dejada horiek, eta Ainoak hortik min handia egiten du, eta gaurkoan asmatzen ari da. Azken unera arte gorde hori du gainera dejada, eta bikainatera hori zaizkio, hau ere bai, sake laburragoa, txostaio arazidio gainera ezker paretari, eta 13 ez ezik 14 ere baditu. Ainoak sake gaiztoa, eta txostaiota ezin hobea.
Bai, hoixen puntu zaienean paratu du Saki hori, eta bueno, nik ikusten dut oraintxen konfiantzaz beterik, pixkote bere jokuarekin konfiantza handi hartua, eta bueno, Ainoak horrela jokatzen duenean, badakigu Saketik oso abila dela, eta bueno, bukatzen ere fine ibiltzen bada, Olatzi lanak oso zail jarriko dizkio. Eta Sakera abiatu aurretik, Ainoak taldekidei egin dien begirada ere esango nuke nahiko adierazgarria izan dela, gero goazen ere aipatu du bere buruari konfiantza emateko edo, eta horrek erakusten du zeinen sartuta dagoen partidan, eta konfiantza ere baduela bere buruarengan. Bai, noski ez, eta gainera olako final baten aurrean eta aurretik joan eta olako konfiantza erakustea gauza oso positiboa da, eta nik uste dute hortik abiatuta aritu behar dela pilotan, eta oraintxan ikusi duguna da Olatzen erantzuna, hasi dela berriro pilota hori atzeratzen eta bizi mugitzen, eta hemen ez dago dena errana, eta bere aukerak izango ditu Olatzek ere hemendik aurrera. Bigarren aldiz, pilota berri bat ateratzea erabaki du Olatzek, berria berba aipatu baitu Jon Uria epaileak, oraintxe pasadio Ainoak Olatzi, eta badator Sakera, etortzear da Sakera, une batetik bestera abiatuko baita korrikaldi txikian, Olatze Ruiz Larramendi, pauso laburrean badator pilotari punpa eragin, eta beste tanto bat jarri du martxan, eta Sake hau ez da bostaren barruan izan, dezente atzerago baino, eta pilota honek lehengoak ez bezala, beste grazia eta lurretiko irteera bat dauka, hau bizia da. Bai, Olatzek oraintxen pilota bizia atera du, eta nik uste dute ikusirik ez horre Ainoa aurreratua dabilela, nik uste dute konbeni zaiola, ez? Pilota bizi bat ateratzea, eta ia Saketik ikusten dugu Sake oso luzeak egiteko gaitasuna duela, eta ia hortik agintzen hasten den. Eta pilota bizi ateratzea ez da, Eulatearraren kalterako oraingoan Sake laburrago atera du, 4 eta erdira errenditu du, hemen bostera arteko muga dago Saketan, eta gero jokoan 4 erdiko partidan ari garen ez 4 erdira artekoa, eta Sakea etzen eramateko gaitza, baina iristeko denborarik ez dio eman Ainoari, pilotarekiko tartea ez duelako behar bezala neurtu. Bai, eta nik uste dut olako huts batzuk izan ditu gaur, eta agian izan daitekela altuera eman nahi diola pilotari ez, nik uste dut erantzuna eman nahi diola atzenuntze, Olatzi atzenuntze egiteko, eta hortik agian indarra eman nahi hortan ez duela eskuan ongi sartu. Eta jerak atzetik, atxeden zatetik hortxe zaude, bai hortxe zaudela aipatu dio Olatzi, 3 tantora besteik ez dira bi pilotariak, eta partida dago, eta oraindik puntua ez dago inondik inora erabakita, eta beraz lanean jarraitu beharra dago hemen, 18. tantoa iritsi bitartean. Dejada urrundik Ainoak, eta iristeko denborarik ez dio eman Olatzi, benetan ederra izan da dejada hau ere. Bai, izugarri izan da. Eta berriz ere Sakea berreskuratzeko aukera izango du, hemendik aurrera Ainoa Ruiz Infantek. Bai, hoixen ez, aipatzen genuna osongi sartu dio gurpila horren ezkerparetara itxasteko pilota hori, eta ezin hobe izan da dejada hori, eta gainera 15. tantua eman dio, eta ia da gauzak hurbil ikusten ditu Ainoak, horren 18-korako 3 tantu bertzerik ez bazaio falta, eta ikusiko dugu Olatzek nolako erantzuna ematen dio egoera honi. Eta Sakearekin bestelako tranquiltasun batekin jokatzeko aukera ere izango du hemendik aurrera Ainoak, markagailuan aurretik dela jakinda. Bai, azkenean horre helburua ez hurbilago ikusten du, eta aipatu behar dugu ere Sakea duenak agintzen hasten dela, eta beti gauzak aukerakoago daude, eta kasu hontan ez, 4 erdian Sakeak ematen duen onura hori ongi aprobetxatzen ari dela. Beste dejada bat txokoan, eta lehengo lebotek burua, tantoa Ruiz da Infantenentzat, 16 eta 11 markagailuan, bertsolariek partida etete erabaki dute, eta beraz, entzun ditzagun Uxue Fernandez eta Sebastian Lizaso. Naizta tanto aldea doan zuzenean, Olatz oraindik zaude onenean, ta sinismena deikadezu barrenean, dana eman behar dezu zure izenean,
dana eman behar dezu zure izenea. Aino aurretik zoaz, lanan ordainean, ta olaz berriz dabil naita ezinean, txapel erdia dago buruan gainean, daukazun dena eman azken esprinean, daukazun dena eman azken esprinean. Azken txamparako gerlari Ainoa, azken txampa izan ez dadin borrokalari Olatz. Batzuen eta besten xedeak desberdinak izango baitira oso. 16 eta 11, bi tantora du garaipena eta beste puntu bat gaurko lehendabizikoa lukeena Kukupraken taldeak eta zazpira berriz Mitxoletek atera duzakea Ainoa Ruiz de Infantek eta beraz beste tanto bat ere badago martxan, botearen ostean luze-luze astindu du pilota Ainoak eta ez du atzean geratu nahi izan Olatzek, beso biziari etekina atera nahi izan dio eta gero ezin Ainoa Ruiz de Infantek pilota hori bildu bai, baina barruan ez da izan, kanpoan baizik. Eta horrekin 12. lortu du Ruiz de Larramendik eta hemendik aurrera luze jokatzea izango da nik uste. Olatzen gidalerroa, 18. arte. Bai, Olatzek orain aukera du, ez? Saketik hasita bere aginti hartzen alduen, ez? Garrantzitsuak izango dire hurrengo tantuak, ze horre Ainoak bi bertzerik ez ditu falta. Eta nik uste dut hoixen, ez? Saketik ezkerparetan ongi baztertu pilota hori eta luze erabiltzen badu, bere aukerak izango dituela tanto batzuk pilatzeko. Eta atzetik Olatzi bultza eta bultza besterik ez zaio egiten ari Jera Iturriaga da, Jera gero hariko da bigarren partidan, baina lehendabiziko partidan kantxan balobil bezala ari da. Ari zaio kide eta lagunari aginduak eman eta eman, bat ere lotxarik eta beldurrik gabe. Bai, azkenean taldekiden animoa jasotzen ari da, ipatu behar dugu talde lana dela, azkenean lehenengo partidan egiten denak bigarrenare baldintzatzen duela, eta denen beharra dutela txapel hori eskuratzeko, eta erak auspotzen duela, ia tanto alik eta gehien pilatzen alditun lehenago aipatu dugun moduan. Eta zorionez edo zoritxarrez ez gaitu harritzen, Ainoaren dejadetako abeiezia honek, hau ere oso urrundik botatakoa izan da, baina maisurik hoberenaren antzera zizelkatu eta bukatua 17 eta 12 eta hauxe izan daiteke gaurko partidaren azken sakea Ainoa Ruiz de Infantarentzat luzegi azpada. Pasadu doido iruko arrastoa, baita iritsi ere. Olatzen errefera frontisera doido iritsi delako ura ere, orengoan aukerakoa berarentzat, ez du gozatu. Ainoak moztu eta pilota bizi erabili, orengoan berari etorri zaio aukera, kantxaren erdira, hanketara jokatu dio Nafarrari orain ere botearen ostean jokatu du Olatzek, Ainoak ere gauza bera egin du, orengoan luze Otxandiarrak botearen ostetik jokatzen ari da Olatz. Ainoak nik uste pasa nahiko duela agintzera jokaldia egitera, baina horretarako lizentziari gazti utzi orain arte Olatzek eta gero boleaz tantoa lortu du Ainoak eta tantoaz gain lehendabiziko puntu ere bai Kukupraken irukoteak 18 eta 12 6 tanto aldeko 6 kontrako tanto barka lehendabiziko partida honetan Kukuprakek 18 Mitxoletek eta aldeko 12 batzuek eta 18 besteek eta Sebastianek ere azer nolako poza hartu duen puntua pilatzearekin batera. Usu ere ez da humore txarrean, baina nik uste bertsolari bietan pozen, Sebastianek behar duela orain, eta mikrofonotik kanpo ere horrari zaio Ainoari bultzaka eta taldeari aginduak eman eta eman jera ibili den bezala. Sebastian ere. Bai, nik uste dute Sebastianek animo handiak eskaintzen dizkiela bere pilotarieri, Horre taldean ongi sartua da,
bueno, finalerako txartela eskuratu zutenean ere poze errez ikusi genuen eta oso gustora, eta bueno, nik uste dute barrutik bizitzen ari den txapelketa izaten ari dela, eta hor ikusten dugu bai Maiteri ere aholkuak emanez, bigarren partidu hontan jokatuko baitute Maite eta Naroak, eta bueno, finala irekia dagoela erranen nuke, naiz eta orain 6 tantu hoien aldea ikusten dugun Lauterdiko hortan, hemen edozer gauza pasaliteke, eta bueno, nik uste dute Lauterdian partida oso polita eskaini digutela Ainhoa eta Olatzek, oso lehiatua izan da, eta bueno, hortan Ainhoak agian gaur pixkot gehiago asmatu du, eta bueno, zoriondu bi pilotariak, eta ia bigarren partidu hontan norgehiaka polita ikusten dugun, eta final honeri emozioa jartzen dioten. Eta galtzea egokitu zadizun botilleroak ere, zoriondu du Ainhoa, hemen kiroltasuna eta aldekidetasuna dago beste zeren gainetik, eta partida hau bukatu ostean eta aurrekoa hasi baino lehendabiziko neurketa honek utzi dizkigun zenbakiak errepasatu behar ditugu, bertsolariak kanturako ez daudela baliatuta. Olatzek egindako 4 izan ditu eta baita beste 4 galdutako ere. Egindakoak sakez 3 eta atzean 1 izan dira. Eta Ainhoak egin du gehiago, nola galdutakoetan, hala egindakoetan, 10 egindako. Zabalean biparetaz moztuta eta irez bana, eta sakez beste bat ere bai, eta gainerako 5 dejadaren bitartez lortutakoak izan dira, eta galdutako pilotak berriz 6 izan ditu. Hori guztia azken emaitza 18 eta 12koa izan da Ainhoa Ruiz Infanteren alde, eta hortaz gaurko finalaren lehendabiziko puntua izan da Ainhoak kukuparkai eman diena, eta 18 eta 12koa 34 minutu eta 13 segundoan gertatu da, eta hemen 6 tanto kontrako batzuentzat, kukuprakentzat, 12 berriz kontrako tantoak Mitxoleten poltsean, eta hemendik aurrera 22ko lehia honetan kontuan hartu beharreko zenbakiak izango dira, 6, 12 eta 18. Behar bada finala ere horren baitan erabaki litekelako. Bai, hori da, ikusiko dugu bigarren partida nola hasten den eta nola egiten duen aurrera, baina agian izan daiteke horre azken momentuetan matematikako eragiketak egiten hasiko garela, pixka bat ikusteko nolako aukerak izango dituzten bikote bakotxak, eta agian haiek barrutik ere hori kontuan izanen dute. Baina, bueno, aipatu nahi nuke txapelketan ikusi ditugula 2 bikote sendo, ez? Nik uste dute Maite eta Naroak elkarre oso ongi hartzen dutela, eta, bueno, faio gutxi egiten ditune bikotea dela, eta, bueno, sendotasun handia erakusten dutela, eta iera eta anekin, gisa berean, ez? Bueno, txapelketan partido guztiak irabazi dituzte, gainera maila ona emanez. Hanek atzetik primeran eusten du eta hierak harrapatzen duen guztia bukatu zalea da. Eta, bueno, nik uste dute gaurkoan behintzat eraien maila ematen badute, oso partidu zaila izanen dutela, bai batak eta besteak irabazteko, eta espero dugu behintzat gozatu hartuko dugula partidu hau ikusten. Eta partida gogortuko balitz ere, nola Hanek ala Maitek ez diote inolako beldurrik partideak gogortzeari, atarik aurrekarietara jotzen hasten baldin bagara, duela 3 aste zestoako Gurutzeagan jokatutako partidan, gogorra izan zen hartan, azkenean Jerak eta Hanek lortu zuten puntua, orain arteko txapelketako partida guztiak irabazita datozelako Azpeitiko final honetara, eta Maitek ere inoiz ez du etxitzen, hori da izatekotan ere bere jokoaren ezaugarri nagusienetako bat, eta partida gogortuko balitz, benetan nik uste gozatzeko egongo garela. Hoxe, Maitek atzetik guztia eramaten du, ez? Dena eusten du, eta gainera ikaragarrizko bolea bat du, gainetik pasatzea oso zaila egiten duena, eta horrek eragiten dio aurkariari pilota haunitz mugitu behar izatea, ez? Eta horre arriskatzea eta zuluak bilatu behar izatea, eta bueno, Naroak ere aurrean primeran bukatzen daki, eta ikusiko dugu gaurkoan fin ibiltzen diren, eta, bueno, hoxen erran bezala, ez? Borroka handia ikusten da partidu hontan, eta gozagarri zaigun. Eta gaurkoa Maiterentzat ere berezia izango da, aurtengoa du azkenengo denboraldia, eta gaurkoa izango da, udaberri torneo batean
hariko den azken aldia, ez dakigu garaipenak edo jokatzeak taldeari mesadetarako edo kalterako eragingo dion, baina nik uste alde horretatik ere berezia izango dela Maiterentzat, udaberri torneoan azkenengoz ikusiko dugulako gaurkoan, gero hemendik aste bira hasiko da, ekainaren 22an ekingo zaio San Fermin torneo laburragoaren bideari, eta han ere ez zeren okerrik ez dela behintzat ikusi nahiko genuke Maite, eta Nafarra izanik ikusiko dugu, ez badago lesiorik, eta ez ezagun halakorik esan bada ez bada inor ez dadin lesionatu, eta gero udako txapelketa bi izango ditugu egutegian aurrera begira jartzen baldin bagara, Mastersa lehendabiziko zaurten, eta plazaz plaza udararo normalean, udararo jokatzen den torneoa, herriko plazetan izaten dena, eta ondoren etorriko da Maiteren azken guda dantza, azken agurra, eta beraz, nik uste gaurkoak ere baduela alde horretatik, sentimendu aldetik ere puntu berezia Maiterentzat. Bai, azkenean berezia da ez, Maiteke azken, azken urtea edo izango zuela pilotan errantzuen, ez, binakako txapelketako aurkezpen hartan. Eta, gaur finalean ikuste denak posten gaituen zerbait dela, ze azkenean pilotari bikaina da Maite, eta, kantxan ikusteak gozatua ematen dio beti, ikusleari. Eta, oraindik ere txapelketa asko eta partido asko jokatzea gelditzen bada ere, egia erran pixka gehiago luzatzen badu ere ondokoi etzaigu inporta izanen, baina berez bai, ala erran moduan urri alde hortan edo litzateke bere azken guda dantza hori. Gogoan dut, Maitek, agurra eragarri zuen eguna, ni non nintzen ere gogoan dut, eta nik uste denok nola pilota zale, ala pilotari denok hartu genuela, alako nahi gabe txiki bat, erreferentzia handia izan delako emakumezkoen kirolean Maite, eta egin batean edo bestean, emakumezkoen pilota desberdina izango delako. Berak pilotari izateari uzten dionetik aurrera, alere ez da nekatuko pilotalekuetan, ez du denbora luzea pasako pilotalekuetatik kanpo, han izango dugulako. Epaile elastikoa jantzita edo laguntzaile kamiseta jantzita, han izango da ados pilotarekin behintzat urte luzez Maite, eta barruan zein kanpoan izango dugu, barruan beste langintza batzuetan, baina ez dio lagako pilota munduari, ez du lagako pilota mundua. Ez, berak gainera, pilota ikaragarri bizitzen du, eta, horre lanean segiko du orain arte bezala ikaragarrizko lana egiten ari baita, ados pilotan baitan, eta, nik uste beti ondoan izateko pertsona badela, referente handi bat da pilotari guztientzat, bai ados pilotan gaudenak, bai etorkizunean izango diren neska guztientzat, eta, nik uste dute Maite bai, ez, beharrezko figura dugula hemen pilotarion artean. Neska txikia gai batu dituzu eta horren bidetik gero aipatuko dugu lasaiago ateirekiak izango dituzuela datorren astean ados pilotak eskolak dituen 3 herrietan, Zunbilan, Imotzen, Latasan eta Zerainen, astelehen eta asteazkenean izango da hori, eta behar bada izango dugu pilotazale gazteren bat begira eta piztua izango zaio akaso pilotarako gogoa, pilotarako grina, eta ados pilota horxe dago laguntzeko prest eta bideari ekiteko prest. Hori da, ez, ate irekin helburua hori da, ez, eskaintzea momentu bat, hurbiltzeko, ez, pilota probatu nahi duen neska guztieri, azkenean, denek ere ez dute aukera beren etxetatik hurbile hortan aritzeko, eta nik uste dute beharrezko egunak direla, eta hemendik gonbidapena, probatu nahi duten guztieri, pilotan aritu nahi duten neska guztieri hurbiltzea ate ireki horietara, osongi etorriak izango baitira. Eta badatoz, Jere Iturriaga eta Mendiburu eta Naroa Etxekolonia eta Maite Mujika aurkezpenarako bertsolariak entzun behar ditugu. Bigarrenaren txanda iritsi da honezkero tiraka, beroketa eta amorru itzik, guri etzitzaigun falta, naiz lehenengoak ies egin dun, nahi ez da ere pixkanaka. Animo jera eta animo ane, bigarren hau geurea data.
benga naroa eta benga maite, goazen gogoz lehiatzera, ia emaitza aldekoa den, aurrekoaren antzera, ondo neurtuaz frontoiak ditun, zabalera eta luzera, eskuak pixkat minduagatik, txapelarekin etxera. Txapelarekin etxera helburua talde bientzako bera, 3-4 txapelek, talde bakarrarentzat izango dute tokia. Binakako partida honetaz gozatu behar dugu, eta gero egingo ditugu, egin behar baldin badira. Kontuak eta eragiketak, txapak kolore urdina agertu du, eta hemen irabaztera derrigortuta daude, Ane eta Jera eta Ane, puntua lortu eta gero eragiketa horiek behartzeko kalkulagailuan, Naroak eta Maitek irabaziko balute, haien alizateke, Aiena eta Ainoa eta Sebastianen alizateke, aurtengo udaberri torneoa beraz gauza asko, eta era berean ari gutxi batzuk ere zintzilik badira tartean, ea bada, zer ematen digun partida honek, Han Mendibururen eskuetan da pilota, oraintxe pasa dio Uarteko Nafarrak, Zubietako Nafarrari pilota, eta badator, Naroa etxekolonia asakera, atzetik Sebastian bultzak gaudela, benga Naroa, egin dio oiu Sebastianek Naroari, eta animo horiek jasota eman diote. Lau pilotari hauek, bigarren neurketa honi hasiera, 20 bidean zein iristen den aurrena, zenbaki prestigiatu horretara. Gerak moztu, Maitek eskatu eta atzeratu, eta gero baita Mendiburuk ere, ezin sartu etxekoloneak, Maitek luze gero, botearen ostean luze, Mendiburuk, eskuinez Maitek, lautar dira ezkerrez Mendiburuk jaso, eta eraman. Kantxaren erdialdera, Naroak, Jerak bildu, ezkerrez joarazi ere bai, Naroari, hau ere bildua izan da, baina Maite gertu zegoen, eta gertu ez ezik baita Erne ere, pilota hori eramateko. Altu eraman dio Blatearrak pilotari, eta gaiztotu egin zaioan eri, azkenean hortxe bukatu da tantoa. Bai, bueno, nik uste dut lau pilotariak osongi sartu dela partiduan, ez? Azkenean pixko bat tentsi hori lertzeko eta lehenengo izerdi hori hasteko moduan izan dira pilotaka da horiek emanez, pixkote gorputza askatzeko, eta bueno, ikusi dugu horre hierak agian ideiak garbi ekarri ditula horre txokoan moztuz eta, bueno, ia azul hori bilatzen duen, eta, bueno, horre Anek ezin izan du ezkerrez eutxi, naiz eta, bueno, oso abila den, ez? Bi eskuz osongi moldatzen den pilotaria da, eta, bueno, ikusiko dugu hemendik aurrera zer ematen duen. Aipatuko ditugu behar bada bikote biek erabilditzaketen bideak, akaso urdinen helburua Ane kargatzea izango da, Jerak ahoko zuloko aukerarik izan ez dezan, eta gorrien aberriz edo gorrien behintzat nik uste argi izpia fokua Jerarengan egongo dela jarrita, eta ark aukera duen bakoitzean sartuko dela beldurri gabe tanto bukatzera. Bai, nik uste dute gorrien aldetik nahiko argi izanen da aurrean eginen dutela jokua, bueno, badakite horre Maitek atzetik dena ekartzen duela, eta, bueno, lanek ez da ez, horra atzetik saiatzea, eta, bueno, Jerak aurrean oso fin bukatzen du, eta nik uste dut bai bilatuko dituztela azul horiek, eta urdinen aldetik nik uste dut lan serio bat egiten saiatuko direla, utxik egin gabe, pilota egoki paretan sartuz eta paratuz, orain Naroak egin moduan ez, horre ezker paretan osongi sartu baitu pilota hori, eta hasiko direla ere ez, beraien aukerak bilatzen, baina nik uste dute urdinak agian zuzentasun hortatik abiatuko direla. Lehendabiziko tantoan Maitek bilatu eta aurkitu du ezker pareta, eta bigarrenean gauza berbera egin du Naroa etxekoloneak 2 eta huts, eta badator berriz ere, parte honetan 3. sakera Zubietarra, sake gaiztoa ezkerrez makurtu beharrean, makurtuta baina jaso,
Anek, bien tartera luze, Etxekoloneak eta gero Mendiburuk eskatu eta atzeratu. Ezkerrez sartuko da, behartuta, Ane. Eraman eta gainera botez jokarazi dio Etxekoloneari. Iturriagak atzera luze. Lautarditik Maitek ere luze, erabili du pilota. Eskumaz, Anek jaso. Naroak atzera eta atzerak etorri behar izan du. Jerak, Aneri laguntza pixka bat ematearen. Seguru asko. Dejada egiten hasi da Naroa, baina txapazbira joan zaio, ez zen txarra. Aukera hori, baina ez du behar bezala jokaldia bukatzen asmatu. Bai, nik uste dut horre txokoan moztu nahi izan duela, indarrez eragin dio pilota horri, baina eskuan ez du nahi bezala sartu Naroak, eta aukera ona zuen, pixkote gorriak mugiarazteko, eta gorrientzat lehenengo tantu hori, eta ikusiko dugu ze pilotarekin segitzen duten, eta hierak ere saketik mina handia egiten du, eta agian hortik berriro aginte makilori hartzeko moduan den bere jokua egin aziera. Pilota berri bat kantxaratu dute, Jerak eta Anek, eta saketik Ainoaren antzera abila da Jera ere, eta ezaugarri horri gaurkoan etekina atera gura izango dio. Beste tanto bat jokoan, gorriek lortu duten lehendabizikoa, binako helburu. Iturriagak eta Mendiburuk, 3-1 Etxekolonearen eta Mujikaren xede. Iturriagak atzera, 5 Maitek, eskuinez, pilota astindu du. Ezkerrez, Anek eraman, Naroak moztu, eta gero Anek herria sartu eta atzeratu. Maitek bikaina eutsi dio pilotari, eta atzean bertan mantendu. Herria sartu eta berriz ere atzera. Atzlarien arteko lehiari gara ikusten uneotan, orain arte tantonetan, ez baitute deus egiteko aukerarik izan aurrelariek, eta gero pilota jaisten ere hasi da Jera, baina txapazbira joan zaio. Bai, eta Jerak gutxitan utxe egiten du, baina horre saiatu da nik uste mozten eta pilotari bizi erabiltzen ez, aipatu moduan hasieratik hortan sartu baita partiduan, nik uste dut horre ezker paretara mozten saiatuko dela, horre ikusten duela agian gaur zuloa, eta ez zaio ateri oraingoan, eta urdinak hoixen ez, errandugun moduan lasaiago kantxaratu izanen dira, ze azkenean haiek bere lana egin behar dute 22 iristean, eta gorriek egin behar dituzte igual kalkulu gehiago, eta agian alde hortik presio gehiago egote duten gorriek. Izan liteke presio kontua eta urduritasun handiagoa gorriengan egotea, haiek baitaude emaitzaren menturan. Iturriaga sartuko da lehian, beste tanto jokoan, eta oaipa dezagun beste pilota batekin ari direla jokatzen, Maitek eta Naroak hori erabaki dutelako. Epailearen sasiera joan eta beste pilota bat hartzea. Gerrezpan naiz, lehen haiek erabilia izan da kantxaratzea erabaki dutena. Anek eskatu eta bat eterditik atzeratu, bolea zeraman Maitek, bolea kasu honetan, defentsarako erabili du, baina eraso garaian ere bolea ere erabil dezake, lasai asko, aukera datorki honean Maitek. Jerak atzera, hau ere defentsalanetarako, bolea zeraman. Moztu, bizi eta indartxu, Naroak jaso. Beste dejada bat, hau ere etzen txarra, baina honek lehengo mozketaren toki berera egin dio ies, txapazbira alegia. Bai, eta hortxe ikusi dugu pixkote hasieran aipatutako joka molde hori ez. Han eta Jera egoki pilota mugitzen, Jera mozten saiatuz, eta atzera egin dutenetan, hortxen Maiteren bolea eta Maiteren defentsa ikusi dugu. Naroa ere ongi posizionatua eta ongi eusten ez, erasoaldi horri. Eta agian erranen nuke Jerak horre bazterrean bilatzen dituen pilotakada horiek zabalean pixka bat bilatuz ere mugitu beharko lukela, aukera gehiago aurkitzen dituen horrela. Eta ez dakit ez den presioaren lana edota azkarrago egin beharraren lana, biak joan zaizkio urren ez urren txapazbira Jerari, batetik mozketa eta bestetik dejada alegina, eta esango nuke ez da bilela oi bezain fin eta ez da oi bezain eroso ere.
urduritasun puntu gehigarri batekin ariko da behar bada, tanto kopuru jakin bat egin behar dutela kontuan hartuta. Aipatu dugu ez, agian presio pixko gehiago izaten duela alde hortatik, baina, bueno, hierak oso ongi kudeatzen ditu jokoaren alderdi horiek, eta, bueno, nik uste dute, bueno, hasieran hain finez sartu izanagatik, hemendik aurrera, bueno, bere joku hori erakusteko moduan izanen dela. Eta ez tadilak ikildu, normalean halako egoerek ez dute jera jaten, eta gaur ere nik uste bere ohiko joko oldarkorra ateratzeko aukera, etorriko zaiola, etortzen hasia zaiola ere esango nuke biparetarekin aski behartu baititu aurkariak, ez dute tantoa lortu biparetatik, baina bidea zabaltzen hasi zaie jokaldi horri esker, oraingoan Iturriagarena eta Mendibururena delako aginte makila eta tantoaren nagusitasuna, jerak moztu, dejada txokoan luze xamar naroak eta bide hartatik lortu du tantoa. Azkenean defentsan egotetik erasora pasatzea lortu dute Etxekoloneak eta Mujikak eta dejada horrekin tantoa lortu du Zubietarrak eta badatoz Lizaso eta Fernandez kantura. Beraz, bi bertsolariak entzuteko garaia da. Aserako tantoek jarri dute muga, zuengan sinetsita, noski ez egin duda, lasai hartu arnasa, lasai edan ura, sakea eskuratzeko garaia heldu da. Lasai gure asera ez baita motela, lautantoren alderik ez gendun bestela, patxada mantentzea bai komeni dela, ongi hasi gera ta jarraitu horrela. Bertso bana kantatu dute Lizasok eta Fernandezek eta badatoz kantxara lau pilotariak, mikrofonoz kanpo aipatu duzu irantzu, ongi ari dela eta gozatzen ikusten dugu, orain aurrengo partidan ere alaxe ikusi genuen, lasaitasun puntu batekin eta behar bada tentsioetatik libratuta eta gaur ere horrelaxe ekin dio, bide beretik ekin dio finalari, eta hori ere pilotariarentzako garrantzitsua da. Alaxe da, ez, azkenean kantxan, gustora sentitzia eta, bere gain dagoen hori egitea gauza ederra da, eta, nik uste dut horre hierak lan oso zaiak jarri dizkio eta erantzun ezin hobea eman diola dejadaz txokoan tantoa eginez. Bost eta bat, berriz ere beste tanto bat abian jarri du, hain zuzen, orain berbagai izan dugun naroa Etxekoloneak berak, eta ea bada, zein den tanto honen bilakabidea. Mendiburuk lau eta laur denetik askatu, eta pilota atzeratu. Maitek eraman, eta laburrago jokatu, jera behartzeko asmotan. Baina defentsalan ona erakutsi du. Iturriagak. Maite sartuko da berriz ere leian, irutartitik atzera. Eskuinez. Eskuinez ere luze. Anek, naroa sartu da. Maiteri laguntzapur bat emateko asmoz. Oraingoan eulatearrak jaitsi, Anek ireki, naroak bildu eta aurkariei pilota gaiztotu. Maitek atzera, gaiztotu egin zaio Aneri, baina irekitzeko baliabideak ere badituela ongi agertu du Nafarrak, Uartearrak eta gero odolkiak ordainetan eman dizkio naroak Aneri, pilota baztertuta eta ezkerparetari itxatxita jarri du. Eta hori ateratzerik ez du izan berantz erortzen ere hasia zen pilota, eta beti ere erortzen hasten diren pilota horiek jasotzea izaten da apur bat zailagoa. Eta kasu honetan ez du lortu bere helburua Anek, saiatu den arren. Eta nik uste horpen hartu duela, ez? Nik uste gorputzez behintzat posizio ona zuela pilotari eusteko moduan, eta ez da doitasun handiz jarri pilota hortara, eta nik uste eusteko modua zuela, eta hortako erakutsi duen pixkate pena hori, ez?
bueno, nik uste dute oraindik gorriak berriz ere jartzen badira zuzen lortuko dutela pixkate hurbiltzea. Ez du behar bezala jo pilota Gadanaroak eta ark ez du 3. kuadroaren arrastoa gainditu eta beste pilota baten bila joan dira Mantxoagatik Jon Uriaren saskira jera eta ane eta ez dakit zer nolako ezaugarri duen pilota izango den hau, akaso bizia jerak saketik min handia egin dezakela kontuan hartuta eta bazterrari itxasita gaiztoa jartzen badu, sake bueltan aukera anitz etor dakiokelako bueltan. Bai, alaxen dau nahi, nik uste bizi-bizia ateitzeko moduan izaten aldela, baina iruditzen zait pilotak hemen pixkotek gora egiten duela pumpa hori, ez? Naiz eta biziak atera, ez dute, bueno, rekorrido luze hori, ez? Pixkote goitik berako pumpa egiten dute, eta nik uste hortan bai mozteko posturak eta zailagoak izaten direla, eta bueno, agian hierari handitzetan konbenizaio pixkate basuago etortzen direne pilota horiek, eta bueno, saskian bilatzen ari dira, ez? Baina, bueno, nik uste nahiko ezaugarri beretsuko pilotak daudela, agian bai, pixkat motelago edo luzeago ibiltzen diren pilotak, baina bueno, nik uste dute bote nahiko hartzen duela frontoi hontan pilotak. Honek irte handixiagoa daukala begien bistakoa da, baina aurrekoaren tankera bertsukoa ez baita ez bereziki bizia, baina ez da bereziki motela ere. Han esartuko da jokoan, ark eskatu eta bitarditik atzeratu. Maitek 5 eta 4 denetik pilota lauterdiraino bidali du eta gaizto jarri dio aneri. Uartearrak jaso eta gero bien tartera jarri du pilota Etxekoloneak, oraingoan berak jaiste erabaki du, Anek eraman, bolea ona Naroarena, Ane behartzeko intentzioarekin joa, eta orain sartu zaio jera, Aneri laguntzera, berak sartzerik ez eta beraz lagunari mendibururi utzi behar, ongi jo du, Azelari nafarrak, gero Zabalera, korrika eginarazteko asmoz, Maite Gierari, Gerak bildu, eta gorpuzera etorri ere intzaio Maiteri, baina jasotzeko ez du aparteko eragozpenik izan. Maitek luze horren ostean eta baita Anek ere, lauterdira. Atzeraka etorri da jera, eta eraman. Naroak Zabalera, eta Zabalaldera etorri behar pauso txikian. Iturriagak berak, bien tartera pilota eroan eta gaizto jarri, oraingoan Zabalera Anek jo du, Naroak eraman eta jerak fronti sarrian jotakoa indarrean eta hanketara ipini dio Maiteri eta gero txokoko dejada horrekin, zirrikitu guztietan aleginak egin eta gero, tantoa lortu du jera Iturriagak, tantoa lantzeak askotan ematen du saria, eta ematen ez badu eman dezake, eta kasu honetan tantoa gogortzetik, tantoa lantzetik, saria jaso dute, Jerak eta Anek, txokoko dejada horri esker. Bai, eta tantoa ikusten ari nintzela, ikusten nuen, tanto honek isla deiten duela pixkote partidu honek ematen alduela, ez? Jokalari bakotxak dituen ezaugarrietara ikusirik oso egoki aritu direla lau pilotariak, eta bueno, horre hierak asmatu du azkeneko hortan, eta bueno, nik uste horre lehiarako daudela, eta agian mendik tantu hontik aurrera egokitasun berdin hortan ikusten ditugun eta gauza ederrak erakusten dituzten. Eta lehia ez ezik hemen tentsio ere badagoela biaginen bistakoa da, Laurak ere zurbil eta serio demonio kontzentratuta ikusten baititugu, eta finala izateak eta saria hain potolo izateak ez du gutxiagorako merezi. Bai, ala da, ez, lau pilotariak sartuak ikusten dira partiduan, oraintzen onenak ematen, horre Naroa ikusten dute berriz sartu dela, ez mozketa horiek eta bole horiek olako indarrez eginez, eta bueno, konfiantza hortan aritzen badira lau pilotariak erran bezala gauza politak ikusko dugu. Eta frontoi txiki estadia da, baina ona hasi zaizkigu euritanta batzuk erortzen, eta badak geure tramankuluak ez diren bustitzen, kantxa bustitzeko ez dago inolako arriskurik, baina geu ere euritik libre ibiltzen garen. Tanto zoroa dabil aurreko kuadroetan, Maitek atzeratu Anek bildu, eta gero Zabalean dejada Maitek ez du ez ustean arrabatu ordea jera. Naroak eskatu eta fronti sardian jota atzeratu. Biterditik bildu Anek, eta tantoari beste patxada bat eman ere bai, eta gero gaizto jarri du pilota Maitek ezker paretari itxasita,
Eta tantoa lortu dute urdinek, eta jada badituzte 7, Naroak eta Maitek, irantzu. Bai, eta tanto hontan ere berriz ikusi dugu, ez? Joku oso polita, arriskuak hartzen pilotariak eta zuloak bilatzen, eta defensa lana oso ona eginez baitare bidena bar, eta azken bi hauek urdinen alde erori dira, naiz eta gorriek ere lan itzela egin duten beraien alde izateko. Eta Laurak ere oso finari dira momentuz, gutxi galtzen eta eutxi behar diren pilotak jasotzen. Bai, nik uste dut gainera erasoan indarrez ari direla, pilota bizi dara belkite, eta horrek, seinale ona da, ez? Konfiantzaz dabiltzatela horra aurrean pilota horiek muitzen, eta nik uste defentsa lana aitzona egiten ari direla ere, eta horre ja da utxe egintakoak pilota zaiak izaten direla. Zabalera Naroak, baina pasadu 3. kuadroko arrastoa. Sake horrek eta bueltan etorri zaio, dejadarako aukera Jerak eta bibider pentsatu gabe. Jokaldi horretara etorri da, eta gero Maitek ezin izan dio Aneren pilotakadari eutxi, erdibidean geratu da, eta azkenean aurrera egiten hasi bai, baina eramateko tarterik ez pilotak hoi baino bote txikiago egin diolako Maite Ruiz de Larramendi Mujikari, eta 4. lortu dute Iturriagak eta Mendiburuk, 4-7. Bai, eta gorriek behar dute, ez? Behar zuten tantutxo hau, beraien alde erortzea, ez? Hemendik aurrera pixkate hurbiltzeko gai diren urdinengan, oso egoki ari direlako, eta ea bada hurrengo tantuak zer ematen den. Sake luzeagoa, baina ez ordea gaiztotu gabe Jerak. Oraingoan Anek aukerakoa izan dezake atzera. Maitek ere luze, 3 lauter dira. Zaila jarri dio Aneri, baina eramateko ez du inolako oztoporik aurkitu bidean. Mendiburuk, bien tartera luze. Ezker paretan barrena, Uartearrak, Maitek zabaleratu, Jerak jaitsi. Naroak eraman, Jerak aukerako izan lezake, txokoko deja da, eta Maite bote bi egin eta gero heldu da. 5-7. Bai, oso ongi mugitu du hor pilota Jerak, horre, lehenbiziko pilota moztuz eta Naroari bada defentsa lan hori eraginez zuloa bilatu du, eta zulo hortan egoki dejada eder horrekin oso ongi utzi du pilota horre iaia hilda, eta hori zaila izaten da horraino iristeko, Maitek ezin izan du oraingoan, eta Jerak ateratzen hasi da bere barreneko erasoko joko hori, eta ikusiko dugu hemendik aurrera ere asmatzen duen. Hori egin ohi du, eta kasu honetan ere arnasa eman dio bikoteari joko oldarkor hori plazaratzeak. Oraingoan jaisten hasi da, ez da ordea mozketa hau aurrekoak bezain besteko eraginkortasunezkoa izan. 8-5 eta beste tanto bat urdinentzat, eta eurena esan die Uriak gorriei, eta beraz Maitek eta Naroak aurretiaz zerabili duten pilota etorri da berriz ere kantxara. Bai, nik uste dute urdinak gustorago dabiltzatela beraien pilotarekin, eta gorriak pixko bat hartzen duten abaila hori segitzeko moduan dauden. Azkenean Jerak utxu gutxi egiten ikustea ohituratu gaitu, eta hemendik aurrera zer modu ematen duen, eta lortzen duen pixkate jokoko eraso hori segidagoa izatea. Eta pilota honek aurrekoarekin alderatuta beste bizitasun bat badu. Anek antxaren erdira, frontisar dira, baina indarrean, eta apikanketara ere bai. Gero jaitsi txokoan barrena, Maite iritsi eginda, eta pilota atzeratu, Jerak moztu gero, Maite iritsi da, eta gero atzeratu egin du Zabalera. Anek jokoan hastearren, Naroa iritsi egin da pilota horretara. Luze txokoan barrena bien tartera Jerak, eraman eta Leitzarrari sartzeko aukera kendu Eulatearrak. Jaitsi eta hanketara jokatu Aneri. Naroak ere moztu, makurtu egin beharranek baina jaso, ondoren zubietarrak ireki, eta dejada egin nahi izan du Zabaletik Zabalera Jerak, eta ere txapapean geratu zaio.
Bai, eta urdinak oso egoki ari dire horre ezkerparetan sartzen pilota, eta bueno, horri eraketzen izan du nahi bezala dejadatxo hori utzi zabalean. Eta ja da ditu lauak Iturriagak, zutitu dira Sebastian eta Uxu, eta beraz, haiek entzuteko garaia heldu zaigu guri ere. Naizta egin diguten urdinek takada, gorago altxa azkar zuen begirada, atzetik joatea ez da gero traba, oraindik partida erdi bederen falta da. Aurrean da atzean egin daiteke min, saiatuaz lortzen da nahi hainbatetekin. Saketxarra atera dejada bat egin, guazen oita birarte konfiantzarekin. Partidaren erdia falta dela aipatu du Uxue Fernandezek, erdia baino zertxo bai deiago ere falta zaio oraindik partidari. Eta hemen gauzak zabal-zabali dira, alde baterako naiz besterako, 9-5 markagailuan, urdinak aurretik baldin badira ere, ez dagoelako ez zer erabakita. Bai, eta, bueno, orain arte ikusi duguna da, agian urdinak zuzenago jolasten, jokua, bueno, egoki eginez ez, gutxi utxe eginez, eta gorriak, bueno, erasoan saiatzen, eta agian utxe batzuk gehiago izan dituzte, eta agian hortik dagoela ez, markagailuko diferentzia hori. Eta behar bada orain artean, gera izan da gutxien sartzea lortu duena, erosoen behintzat gutxien sartzea lortu duena, urdinak ez zaizkiolako bat ere aukerarik ematen ari. Bai, hori da ez, urdinak oso egokiari dira defentsan eta baita ezkerpareta hori bilatuz, bueno, erosotasunez egiteko modua ez diote uzten, baina, bueno, agian ere erranen nuke frontoi hontan eraso egitea ere beti ez dela errexena, bueno, kantxa kubritzeko moduan direlako, eta, bueno, pilotak abia daundirik ere ez duelako hartzen, eta holkoetan zailago izaten da, erasoko joko hori ateratzea. Pilotaleku hau txikerragoa da, eta beraz neurriek eta ezaugarriak baimentzen dio pilotariari kantxa gehiago kubritzea, eta horregatik laurak gainean dira elkarren oso gainean, eta edozeinek estal dezake kantxaren edozein zirrikitu, eta beraz horregatik erasorako ez da kaso pilotaleku gozo-gozoa, baina dagoenera moldatu behar, eta orain batetik Naroaren akats bati esker irekitzen hasi eta txapazpira joan zaion bati esker eta Geraren jokaldi baten mesedetan bi tanto lortu dituzte elkarren segidan, Mintxoletek. Bai, horri oso egoki sartu du pilota hori paretan, eta, bueno, nik uste pilotaka da oso ona eman duela. Eta, bueno, hortik izan dezakete bereien aukera, eta segitu beharko dute lan hortan, pilota mugituz, eta azkenean moztuz, eta pilotak txokoietan bilatuz, horri izango dute aukera gorriek, eta, bueno, baita urdinek ere bide berdin hortan, eta, bueno, ia ikusten aldugun aurretik ikusi ditugun tanto bizi eta gustagarri horiek. 7 eta 9, beste tanto bat jokoan. Aitek luze astindu du pilota, eta ez duatzean geratu nahi izananek. Aitek jaso, txokoan barrena moztu jerak, Naroak eraman, Imintzio Iturriagak, eta mendiburu jokaldia, baina Ernezen Maite, eta gero horrezkerrez esango nuke dejada egiten hasi dela urrundik, eta txapazpirako bide hartu dio azkenean pilotakadak Maiteri. Bai, horre eskuan ez du ongi sartu pilota hori ez, azkenean berak ere pena hartu du, ze horre aukerako pilota zuen eusteko, baina tarteka huts batzuk izatea ere gerta dakioke Maiteri, beti ikusten baitugu dena ekartzen,
Baina, bueno, orain kontan hola joan zaio, eta, bueno, markagailuan hurbiltzea ikusten dugu, eta, bueno, emozio pixkote kartzen ari da partiduari. Eta gauzak oso parekatu dira, 8 eta 9, tanto bakarrera dira. Iturriaga eta Mendiburu, Etxe Koloniaren gandik eta Mujikaren gandik, eta gauzak estuago ezin egon daitezke. Gerak hartuko du orain egin makila, txokoan barrena luze moztu, baina Maite eramateko moduan izan da. Gero Zabalera, Mendiburuk, Maitek eraman eta Gerari sartzeko aukera ezabatu ere bai. Botez jokatuko du Leitzarrak. Bien tartera, baina indartxu. Naroak konpaide zabaldu. Maitek atzera, ezkerrez eraman Anek. Botez jokatuko du Naroak, ez du akaso espero bezain eroso jo. Atzeraka ere etortzen hasia zelako. Oraingoan aukerakoa berarentzat. Zabalera. Iturriagak jaitsi. Eta Txostaren bila jo. Ezin ordea. Txostik aurkitu. Mendiburu sartuko da jokoan atzera. Bitarditik Maitek jaitsi, ezkerrez eraman eta irekilerak eta gero boleaz. Eten nahi izan du pilotaren egaldia Etxe Koloneak, baina txapazpira joan zaio, bederatzina berdin. Hor Naroak osongi sartzen du normalian boleaz eskua, oraingoan pilota eskapatu egin zaio. Eta ez du gozatu, eskuan eta horrek enaman du bera. Hoixen, txapazpira pilota. Lehenago ikusi dugu oso egoki pilota horiek berriz frontisera ekartzen, oraingo hontan ez du lortu. Eta aipatuko nuke agian tantu hontan hierak pilota luzeago erabili duela, ez? Moztuz eta bizi, baina agian pixkate luzeago erabiltzen ari dela, eta hortik pixkate erasokorrago ikusi dut, eta agian estrategia hori pixkot aldatu ote duen. Beste tanto bat jarri du martxan Iturriagaren sakeak, Mujikak jaso, eta oraingoan aukera garbia etortzekiokeen Gerari, baina ez du baliatzen asmatu. Maitek Zabalera, Arroa jokaldia Gerari iristeko denbora eman dio, eta honek gaizto jarri du, Maiteraren ere doido iritsi da frontisera, Gerak sotamano zeraman eta bere ohiko tokia hartu du, Naroak jaitsi, Anek eraman, keinu gero Zubietarrak eta Mujikak atzera, bolea zeraman, Ane Mendiburuk, Maitek Zabalera jokaldia, botearen ostean jaso, eta Naroari sartzeko aukera kendu Gerak, Maitek luze arrotu, lauterditik eraman, Anek, beste keinu bat, Naroak jaitsi, Mujikak Anegatzera, Gera, sartuko da jokoan Urrundik. Bildu eta gaizto paratu. Maitek ezkerrez jaso. Hormabiko Arroa eta bat ere gurpili gabea Gerak. Naroak bildu eta honek ere gaizto paratu. Gerak egin duenaren antzera, Zafaraldia atzera eta bolea zekartzerik ezanek. 10 eta 9, Etxe Kolonia Mujika bikoteak lortu du aurretik ipintzea. Eta azkenean lana egitearen eta egitearen poderioz, tantoa eta saria etorri zaie urdinez ari direnei. Hoxe aipatuko nuke nik ere, ez? Lan handia egin dutela urdinek tanto hau eskuratzeko, pilota osongi mugitu dute alde guztitara, eta azkenean Naroak asmatu du ezkerpareta hortan primeran sartzen, nik uste pilota gozatzen ari direla, eta osongi mugitu dutela urdinek oraingoan pilota tantu hontan, eta gorriek defentsa lana ona egin badute ere, ez da aski izan tanto hau eskuratzeko. Eta atzean pilota hiltzatuta lortu ditu tanto bi. Orain arteko estatistikak errepasatzen baldin baditugu, Naroa Etxe Koloneak, bat ere astirik galdu gabe jarri du beste tanto bat. Zubietarrak berak martxan, doido iritsi da Aneren pilotaka da frontisera. Anek ez, Gerak jaitsi, Hormabikoa Maitek. Zabalean jokaldia Iturriagak, Naroak eraman eta gero txokoko dejada eder batekin. 10 berdin eta ezarri du markagailuan Gera Iturriagak. Zabalean behartu ditu lehendabizi aurkariak eta gero txokoak libre utziatzien tartean. Lagadu pilota Gerarik goxoenean eta dejadarekin.
Beste berdinketa bat markagailuan, partidako bigarrena, aurrez bederatzina izan dira, eta orain 10-eko berdinketa erakusten digu markagailuak, dejadarekin abila daiera, eta 3 tanto baditu, bisa horretan burutuak. Ba, eta primerako tanto egin du, zein ongi mugitu duen pilota, bazter guztiak bilatu ditu milimetrora ere, eta Naroak sekulako meritu izan du defensa lan hori egiten, eta gero maixuki bukatu du horre txokoan, eta bueno, nik uste meritu handia izan duela hierak tanto ondan, eta oso tanto polita ikusi dugula. Irakurketa kontuetan ez da txarraiera, partidak aldez aurretik ongi irakurtzen daki, eta frontoian bertan lanean dagoenean ere ikusten zaio solitasuna eta bizitasuna, zuloak ikusi orduko pilota toki horrexetara bideratzeko, eta orain asmatu egin du aurrena zabalean eta gero txokoan aurkariak behartuta, eta bide horretatik tantoa lortuta. Bigote bat helduko da lanerdietara aurretik, tantoa omaitu eta gero ezpada Jon Uriaren aldetik tantoa errepikarazteko Manurik. Hanek eskatu eta atzeratu, lauterditik Maitek zabalera. Aurkariei korrik egin araztera, ia kontrakantxaraino etorri behar izan duerak, baina bildu. Zaildu defensa lan hori ekarri duen arren kanpoan egin baitu lehenengo pumpa hor frontisean Naroaren pilota horrek. Eta bueno, hiera ikusten da gogotxu eta hor pilota mugitzeko gogoekin, azkenean bazterrak bilatu behar ditu, eta bueno, azkeneko tantotan oso egokiari da. Lehen erdiarekiko lanak 35 minutu eskasean joan dira, eta partida hasi aurretik aipatu dut. Gogorra izan zitekela, eta ari da gogorra izaten, eta behar bada arlo fisiko ere erabaki hori izan daiteke partidaren bukaerara bidean. Bai, bueno, azkenean nekia pilatzen joanen dira, baina nik uste dute pilotariak oso prest daudela, intentsitate handiko partidu bat jokatzeko eta hortan egoki erantzuteko. Eta oraingoz lau pilotariak osorik ikusten dira. Txokoko jokaldia orain jerak, eta 12garrena eman dio bigote gorriari errepikatuta ikusi berri dugun azkenengo pilotaka da horrek, eta tanto batetik, tanto bira ireki dute Zulotxoa, Iturriagak eta Mendiburuk. Oraintxe pasako dio pilota Maite Mujikak Jera Iturriagari, oraintxe bueltatu dio, eta badator Leitzarra sake ateratzera. Eta berriz ere aurreko tantoan dejadak erabaki du. Tantoaren orantza. Bai, oso jaioa da hiera dejada horiek botatzen, eta gainera gaur azkenko tantotan ikusi dugu funtzionatu egin diola, eta izan daiteke modu bat tantuak pilatzeko, eta ikusiko dugu martxa hartu du, eta urdinak lana egoki egiten segitzen dute, eta norke erasoan min gehien egiten duenak badirudi tantoak eskuratuko dituela. Asmatzea min egitea izan daiteke behar bada, hemendik aurrera gako, partida purka-purka iristen ari delako, azkenengo zenbakira, 22 akaberara. Beste tanto bat jokoan, 12 eta 10 markagailuan, pantailaren goialdean, ikus dezakezuen moduan Jaun Andreok, Jerak jaitsi, Maitek eskatu eta atzeratu, eta atzeraka etorri da Jera, Aneri laguntzearen pilota hori eramatera, oraingoan berak etorri behar izan du Zabal aldera, Zabaletik Zabalera luze jokatu du, Maitek bildu, botearen ostean Jerak atzera, gainera ere bazetorkion, edo etortzen hasia zitzaion, eta nola edo ala kendu ahal izan du gainetik, Naroak jokaldia orain, eta hori barruan izango da ez, doi izan da kanpoan, zentimetro gutxi batzuen okerraren gatik, gaina kontrakantxan egin du pumpa. Haneren azkenengo kolpaketa horrek, eta 11garren egin dute, Etxekoloneak eta Mujikak, eta berriz ere badoaz, epailearen saskira, beste pilota baten bila. Bai, ikusi dugu azkeneko tantoetan gorriek pixka bat abia dartua zutela, eta urdinek lortu dute Aneren utxe egitea, edo gehiegi zabaldu duen hortan tantoa eskuratzea, eta gian berriz ere beraien materiala hartu, eta hasierako modu hortara bueltatzea nahiko lukete, ez? Nik uste lan serioa egiten ari direla, eta mendik aurrera saketik hasita eraso egiteko aukera duten bai Naroak eta baita Maitek ere. Eta esango nuke akaso kateatu egin ote zaion eskuan pilota, Aneri.
Bai, sartu den azken horretan. ezker paretan sartu zaio eta atzeratu nahi hortan, asko eman nahi hortan pixka bat, bueno, bai, kanporantze kateatu zaio. Askotan esaten dugu, askotan pilotaria ematera doanean, pilotaren puntua, benetako puntua, begien bistatik gal daitekeela eta hori pasa izango zaio aurreko tanto bananeri, baina hemen partidak aurrera jarraitzea beste biderik ez dauka, eta beste tanto bat dago jokoan, Jaun Andreok. Maite sartuko da jokoan, Zabalera, botearen ostean kontrakantxatik Bildu. Gerak eta Bildu ez ezik, Gaizto jarri do. Hanek jaitsi eta hor azken unean aldatu du eskuz Naroak eta ezin izan du behar gizan jo, pilota hori. Bai, horre pumpa gaiztua jarri zaioz, justo txostan jo duelako eta ezkerrez presten Naroa, baina horre eskuina sartu behar izan du eta, bueno, ezin izan du frontisera pilota hori ekarri eta, bueno, hortzen emozioak segitzen du aurrera, ez unai, azkenean hurbil-hurbile daude, gorriek iritsi behar dute lehenik 22. hortara eta urdinak atzetik hortzen hurbil-hurbil daude. Bi tantora, aldez aurretik beste bi aldiz ere izan da. Berdinketa emaitzan markagailuan eta 13. berdinketa horren bilari dira lanean. Naroa Etxekolonea eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika. Hor Gerak eta Maitek traba apur bat egin diote elkarri, baina tantoak normaltasunera batekoz segitzen du aurrera. Han esartuko da jokoan, eskatu eta atzeratu. Bolea zetzaio bat ere sartu. Zetzaio bat ere ondo sartu eskuan pilota Maiteri. Eta hortxe bertan geratu da. Eta badatoz berriz ere Sebastian eta Uxue, haien aholkuak entzun behar ditugu jarraian. Hiru tanto atzetikan baina zerretxirikan ez dago. Irabazita daukagu eta erdia baino gehiago. Tagu atzetik aurrera pasa, hortxe gatoz indarrean, bipar eta basartu liteke berriro ere aurrea. Ez ikaratu eta lanari berriro gogotik heldu, gurekin nork sinetxi behar do, geusin izten ez badegu. Estrategia argi daukagu, ta ez asmatu berria, ia nekatzen hasita dago eta Maiteren gerria. 14 eta 11 badatoz lanerako berriz ere kantxara Geran, Naroa eta Maite. Eta ea bada, partidaren amaiera honetan noraino doan bikote bakoitza, zenbat tanto egiten alduen bakoitzak, eta gero akaso beharra ere izango da matematikari berriz egiteko, eta talde garaia zein den zenbaki bidez erabakitzeko. 14 eta 11 jarri du beste tanto bat abian Gera Iturriagak, berak jaitsi du, Etxekolonea iritsi egin da. Eta Mendiburu gero, bi tarditik atzeratu. Mendiburuk frontiserdiko pilotan. Berriz ere, ezker paretara Gaizto, Maitek jaso, Iturriagari aukerakoa etorlekioke, dejada urrundik, bertan da Naroa ordea. Ireki eta hanketara jokatu dio, Gerak eraman, Maitek atzera. Mendiburuk ere bai, eta Maite berriz ere, atzera, pilota albait luzen erabiltzen. Xede berberaz, jodu, toki berera gero, eulatear veteranoak. Atzelariak protagonista orain, Keinu Naroak. Eta Maitek, jokoa aurrealdea bideratzea erabaki. Etxekoloneak atzera.
Anek altuera, pilotari altuera eman eta eraman bien tartera luze. Irten eginda pilota hori ezkerpanetatik eta Mendiburuk jaso. Gerak ireki. Zorronti sardiko pilota bizi Maitek eta ez du bat ere gozatu gero. Horren ostean Anek jo duen azkenengo pilotaka da, azkenengo kolpean, 12 eta 14. Eta berriz ere badatozkie, Urdinak gorriei irantzu. Eta hemen lehen esan dugun gauza berbera errepikatzeko moduan gara, ez zertxo ere ez da, oraingo zera baki. Bai, ala da, ez, hurbilean darrai partidak, ez, batzuk pixko eta aurreratzen direneko ondotik datozte besteak gibeletik, eta bueno, oraingoan Anek hor eskuan ez du nahi bezala sartu pilotaka da hori, egia da normalean osongi eusten duen atzelaria dela, eta bueno, horre utxe egite hori izan duela. Baina, partiduak bizi-bizi darrai, ez? Horre edozinek irabazteko aukera ikusten dugu hemen, eta, lehia bizi eta gogorra jokatzen ari dira. Izan ere bitantora besterik ez daude bibikoteak, elkarrengandik oso gertu. Eta sake hau ere erantzunik gabe geratu da, 13 eta 14. Eta sake hau Sartu pila eta ia hurrengotan atzen duen. beste tanto bat jarri du martxan Naroak, hau ere baztertua, baina arazorik gabe ekarri du oraingoan Anek, Maitek atzera, eta baita Mendiburuk ere Naroak keinu eta Maitek atzera. Aukera garbia izan du eta ez du birritan pentsatu. Mendiburu. Botearen ostean moztu, Naroak ireki. Gerak bildu eta hanketara jokatu nahi izan dio txostaren bitartez. Maiteri, Anek atzera, Maitek jaso, Gerak atzera, desaktibatuta izan nahi duten Naroa. Egokieretan sarrez dadin. Maitek aukerakoa, moztu. Mendiburu aurrera etorri da eta jaso. Naroak zabal aldera. Gerak bizi moztu, Maitek atzera. Anek ere luze, Maite sartuko da berriz ere jokoan. Pilotari altuera eman. Eta 4 eta 4 denera, 4 terditik. Laura, Anek. Gerak aukerakoa. Bien tartera. Maitek eskatu eta deja da. Eraman Gerak. Fronti sardira bizi hanketarako nahian. Naroak, goengoan beste aukera garbi bat, Zubietarrarentzat, jaitsi, Anek ekarri, imintzio ona, Zubietarrarena, ongi probestu du aukera. Ilota atzeratzeko, Maite Ruiz de Larramendik. Bien tartera, Zijoakien pilota hori, Anek jaso du, ezin sartu Naroak eta Maitek jaitsi. Hanketara jokatu dio Aneri, baina honek jaso. Naroak moztu. Gerak eraman eta Maitek berriz ere aukerakoa. Hormabikoa. Beste bat Gerak. Naroak bildu. Eta bildu baizik ez. Mendiburuk atzera, boleaz jaso. Maitek Aneren pilotaka da, oraingoan berak atzeratu du. Ezkertzearra Mendiburuk, indarrean hanketara. Naroari jokatua. Gerak atzera, boleaz jaso Maitek. Fronti sardira eta hanketara Anek, Maitek hori ere ekarri eta gero atzeratu. Boleak adau ere gainean da. Dantzan darabiltzate. Naroa eta Maite, Gerak eta Anek. Txokoan ez du behar besteko finazioa zutzi. Eulatearrak atzera. Anek punpagoran ekarri, Naroak moztu. Txokoko dejada ez behar bezalakoa. Gerak, Naroak moztu, Anek eraman. Tanto gogorrari gara ikusten, Maitek zabalera, eta tanto bikaina, benetan, Ruiz de Larramendi mugikak amaitzea lortu duena, eta bikaintasunaren erakusgarri, bere bikotekide eta lagun Naroa Etxekoloneak berak ere, txaloak jo izana, tanto gogorra ikusi dugu, eta azkenean dejada eder batekin, tantoa behar den gizan amaitu du. Maitek 14 eta honi ere berretxoren bat kantatuko diote jarraian Uxue Fernandezek eta Sebastian Lizasok, tanto luzea izan da eta atxedena ez zaila bat ere gaizki etorriko lau pilotari, entzun ditzagun bi bertsolariak.
berriro iritsi da partidan orekan. Burua tente izan tarnasari buelta, 8 tantura dago eta soilik meta, eta soilik meta. Harrigarria dego lau hauen nibela, benga txaloa gozen entzun daitezela, entzun daitezela. Hori eskatu du Sebastian Lizasok eta benetan tanto gogorraren ostean badatoz berriz ere lanerako gogoz lau pilotariak kantxara. 14 berdinketa hautsiko duen tantoa abian jartzera eta berriz ere Sebastianek aulkitik animoak eman eta eman bere bi pilotariei, benga. Eta askotan aipatu dugun bezala argi da berak ere barru-barrutik bizitzen dituela bere taldearen partidak. Beste tanto bat jarri du martxan Etxeko Loneak, espero baino laburrago geratu zaio pilota Aneri, batera iritsi da, bigarrenera ere bai, eta gainera berak irekitzeko egokiera izan du eta ederki irekitzen hasi da, naiz eta tantoa lortzeko nahikoa izan ez, bikote mitxoletarentzat, eta oraingoan toki zaldatuta berriz ere bakoitzak bere ohiko kokagunea hartu duen arte. Maitek eskatu eta pilota gibeleratu. Bai eta Anek ere. Luze, bi atzelariak elkar hautsiguran. Aroak bildu, txostaren bila ere joan dela esango nuke, baina ez du aurkitu, berriz ere inguru berera, oraingoan ireki bai, baina gutxigatik joan da, pilotaka da hori. Kontrakantxara, 15 eta 14 berriz ere Iturriagak eta Mendiburuk lortu dute abantaia txotxiki bati esker aurretik, markagailuan aurretik ipintzea. Ona zen, ona izan da, iraganaldian barik, orainaldian hitz egin dezadan ona izan da Naroaren aukera, baina zentimetro batzuek bideratu dute kanpora pilotaka da hori. Bai, eta gestu zaila zen, azkenean horre lurretik bere burua botata zabaldu du pilota hori, eta bueno, barruan balitze tanto ederra izango zen Naroak egintakoa, pena izan da, baina bueno, oso polita ez, ikusi dugun tantua. Azken unen arte gorde du gainera kolbaketa eta horrek are zailtasun handiagoa eman izango dio behar bada. Jokaldi ahalegin horri, oraingoan berak aukerakoa berriz ere. Frontik sardira bizi, baina hanketara eta azkenean esango nuke hor gorriek komunikazioak txiki bat izan dutela. Ane naiz Jera biak elkarren oso gainean ziren eta akaso Jerak jotzekoa zatekeen hori. Jo bezain pronto eskatu dio barkamena Anek aurrelariari eta zute hor behar bezala ulertu. Bai, agian ez du entzune izanen Anek iera nahi moduan, eta bueno, bera sartu da horre pilota hurbilan zuelako, baina bai agian ierak atzetik kolpatzeko egokiagoa zuen pilota hori. Eta bueno, hortzen 15nakoan bidea eman du, tanto horrek. Eta beste berdinketa bat markagailuan orotara partida honetan laugarrena. Aide Gatzera. Eta galdera bat egin behar ditut irantzu, ez dakit aurreko asteartean entrenamenduan izan ote zinen. Maili Barrogale gaibatu diolen Maiteri, asteartean entrenamenduan jokatu zenuen bezala jokabezazun nahiko nuke, eta nik uste gaurkoan ematen ari dela bere ohiko maila. Maite? Bai, bueno, nik asteartean ez nintzen entrenamenduan egon, guk asteazkenean egin baikenuen Naroa eta Ierarekin batera, horiek ikusi nituen ere oso egoki, baina bai berri izan genuen entrenamendu oso ona egin zutela, beraz pentsatzute Maitek
bueno, ba, izugarrizko maila eman izanen zuela, mailik hori errateko moduan, eta, bueno, bai, ez, azkenean kantxan ere ikusten ari gara, ez, zenolako, bueno, jokaldiak egiten ari diren, defentsa lan itzela egiten ari dire, baita erasoan ere, partidu gogorra ikusten ari gara, eta azkenean maila honean ari dira lau pilotariak. Eta sakea frontisar dira atera du Naroak, ez zuen aparteko ezer, baina hanek jasotzerik ez du izan, eta jada geuk baino azkarrago beste laguntzaile batek Generizarrietak egin dizkigu kontuak, 17. lortzearekin batera, eta 22 egin beharrik gabe txapelek Naroa Etxekolonearen, Maite Mujikaren, Ainhoa Ruiz de Infantaren eta Sebastian Lizasoren buruak estaliko dituzte. Txapela lortu dute, Sebastian eta Ainhoa ere jakitun dira, eta poza nabaritzaileei ere aurpegian, eta hemendik aurrera lasaiago jokatzeko aukera guztientzat. Bai, ala da, bueno, gorriak ja da ezin dute txapel hortarako lana egin, baina, bueno, bai, beraien partidu aurrera ateratzeko, eta agian gogorrekin jokatuko dituzte azken tantook, eta urdinak bai lasaiago, ez, txapela buru gainean dutela, disfrutatzeko, eta, bueno, gustoko jokaldiak egiteko moduan izaten aldira, eta, bueno, ikusiko dugu. Ezakit, ia beraiek konturatu ote diren, matematika horiek atera ote dituzten, baina pentsatzen dut baietz. Lasaiago bai, baina nik uste tentsio beraren barrenean jarraituko dutela lanean, oraingoan zabalean dejada egin du Jerak, eta tantoa lortu du, beste jokaldi batekin alegindu zaio pilotaka da horri errapostu ematen Naroa Etxekolonea, ez du lortu, baina alere jasotzea oso zaila zen, eta azkenean txapapean geratu da pilotaka da hori. Eta euren pilota eskatu dio, hanek Jon Uria epaileari, eta honek berehala gorriena den pilota pasa. Eta beste behin dejada hon bat, zabalalde horretan Jerak. Bai, txapa gainean doi utzia, horiek oso zailak dira eramateko, eta, bueno, erakutsi ditu, ez? Ze doaiak dituen hierakorre dejadak botatzeko, eta, bueno, ikusteko ere gozagarri da. Eta, bueno, hemendik aurrera zer egiten duten aurrelariek aurreko kuadroietan, eta atzelarien laguntza gauza politak ikusten jogun. Beste dejada bat iritsi, eta honek ere jokaldia pilota irekita Maite Ruiz de Larramendi Mujikak. Hanek jokatuko du botez, zabalera, indarrean eta hanketara, Jerak atzera, botearen ostean Maitek jaso, eta Jerari sartzeko aukerarik utziez. Zabalera hanek pasatako pilota jaso, Naroak ipareta horretara ere iritsi da. Eta txosta egin, eta tantoa lortu. Frontoitxikik, nik uste, oraintxe behar duela, goitik bera erori, goitik bera amildu. Txaloak bertara etorri diren zale guztien aldetik, defentsalan benetan ederra eta merezia eskatu du. Eta Txaloz eskartu beharrekoa. Egin du aurrena Naroak, eta gero zorte apur batekin, berak bukatu du tantoa. Espero ez zuen moduan, dena esaten hasita. Eta zelan nahi duen pilotaka dago eguzti horiek eusten, oso zaiak ziren ederki paratu badititu Jerak, eta zen meritua horiek eramatea, eta azkeneko hori gainera erantzun ederra eman dio horre ezkerreko xokoan sartzeko, eta, bueno, Naroa primeran, azelan egin duen, zoriontzekoa bere jokaldia, eta nik uste partidua ederra iten ari dela, eta gozatzen ari dela kantxan. Eta haiek dute bide laburrago aurretik, 22 bitarte, Naroa dator sake ateratzera. Iturriak Mendibururi animo, burua atzerantz biratuta, atera du sakea, hanek eraman, eta hortxe geratu zaio pilota Naroari, eman beharraz, nik uste pilota indartsu eta bizi moztu nahi izan duela, eta ez duela, tantoa behar bezala amaitzen asmatu. Nik uste horre zukerran bezala, ez? Txokoan bizi-bizi moztu nahi izan duela, indarra emanez, eta hortzen batzuetan horre, gehiagizko abiaduran soltatzen diogunean eskua pilota horieri txapapera joaten direla. Eta birritan bere burua makurtu ere egin du Naroak, eta ez dakitak aso arazo muskularrak ezote zitzaizkion hasiko, karranpak edo dena delako mamuren bat ezote zitzaion hasiko hanketako batean, partida hasi denetik badira, 58 minutu eta erdi, eta honezkero normaltzat ere har dezakegu. Baten bat
bere ohiko maila fisikotik bera egotea. Oso Bai. gogorra eta benetan neketsua izaten ari delako 22 bidea. Bai, ala da, ez? Partia oso gogorra jokatzen ari dira, baina, bueno, nik agian horre Naroak aurreko tantuan egin duen alegin guzti horren ondorioa ere izan ditekela pentsatzen dut. Baliteke, eta, bueno, ia buelta ematen dion lehen bailen. Baliteke, oraingoan txokoan gaizto jarri du Jerak eta beste berdinketa bat markagailuan, 5. orotara eta hemendik aurrera 4 tanto lortu behar. Bikote bietako batek baino ez du lortuko 22 egin eta puntua lortzea. Eta hemendik aurrera ere pilotazalek gozatzeko aukera izango dute. Partida horrelako xeari baita izaten. Gustagarria eta kanpotik begira egoteko gozagarria bene-benetan. Frontisardiko sakea Jerak, Maitek jaso. Jerak jaitsi eta tantoa lortu. Iritsi egin da Maite, baina txostak zaildu dio pilota eramatea. Eulatearrari. Bai, oso ongi eutsi du pilota Jerak txosta hori bilatuz gainera. Maite iritsi bada ere azken punta hori falta izan zaio. Eta, bueno, hortxen ez, 19. lortu du Jerak eta ia 22 hortara norri iritsiko den. Moztuta amaitutako lehendabiziko tantoa izan da Iturria Galeitzarrarentzat eta badator berriz ere sake ateratzera oraingoan Zabalera, ez ustean arrabatu ditu aurkariak, baina iristeko beta eman dio Maiteri. Oraingoan ireki Zabaletik bildu eta jokaldia Naroak txokoko dejada Jerak eta gero ireki bai, baina gehiegitxo ireki ere bai Naroak. Hor kontraerasora pasatu da Naroa, dejada hori defenditzetik, eta gian batzutan horre azpitik eskua sartzerakoan zai izaten da horre norabidea eman eta Zabalean egoki sartzea, naiz eta egia da Naroak jokaldi hori primeran menderatzen duela, zaila izanagatik, eta bueno, oraingoan zaio atera. Sake ateratzera dator, Jera Iturriaga. Botearen ostean atera du sakea, pasadu 3ko arrastoa eta gainera txoste egin dio Naroari, baina eramateko arazorik gaztu izan, txokoan Jerak, Maitek eraman, berriz ere txokoan, baina ez Leitzarrak gura zuen legez, jokaldia txoko aldera, Etxekoloneak bolea zeraman, altuera nahiko eman da pilotari, Maitek Zabalaldera eta gorputzera, etorri zaio pilota Maiteri, baina jaso. Eta oraingoan berarentzat aukera. Zabalera honek ere jokaldi egin nahi izan du. Ezer galtzeko ez dagoelarik. Ausartago eta joko alaiagoan murgilduta dira 4 pilotariak eta gero horren ostean normabiko baterako abagunea etorri eta zeinen ederki baliatu duen Maitek eta tanto bakarrera jarri dira berriz ere. 19 eta 20 eta gauzak zapi baten eran jarraitzen du, guztiak zabal-zabalik. Bai, partidu osoan hola ikusi dugu, ez? Batzuk pixkot aurreratu eta ondotik etortzen dire bertziak eta bueno, bukaera arte ematen du estu izango dela leia eta bueno, ikusi dugu hortxan, ez? Jerak zein ongi muitu duen pilota, baina horre aukera utzi duenean Maitek ere aurrera etorri eta ederki badaki tantuak bukatzen eta bueno, hor bi pareta ederra utzi du. Eta pilotazaleek ez dakit jakingo duten txapelek Kukupraken buruak estaliko dituztela, baina ez badakit ere benetan gozagarri ari ditzaten. Partida hau behin eta berriz hariko naiz akaso errepikatzen eta aspergarri ere izan ninteke eta alaban naiz barkai ezazue pilotazaleok, baina benetan kanpotik begira ere gozatzen ari gara. Han hemendik buruk jokaldia. Naroa iritsi eginda eta pilota atzeratu du berriz ere Zabalaldean. Kilimak bilatu nahi izan dizkio Naroari, Jerak ere Zabalean. Tantoa lortu nahi, bere burua lurrera botata jaso, bolea ona gainera etorriko zaio Jerari eta azkenean eramateko tokirik ez du izan. Bere burua lurrera botata eta ibili da, behin baino gehiagotan eta hainbeste behartu dute non saria etorri zaien azkenerako. Bai, eta Naroak horre ederki sartu du txostan pilota ez, lehenengo aldian, eta Jerak merituz eraman badu ere, hortzen bolearekin presten Naroa, eta berriz hortzen tantoa bukatu du, eta bueno, oso tanto polita ikusi dugu.
Eta, bueno, hogeinako hontan segitzen du, ez? Jokalariak kantxan disfrutatzen eta guri disfrutatu arazten. Eta kanpotik zaleak animo eman nahian dira, lau pilotariei animo eman nahian dira, laurei bultzak ari zaizkie bertara Azpeitiko frontoi txikira etorritako zaleak, oraingoan Zabalera Naroak, hanek jaso, izan da gainera, Naroak Zabalera atera duen lehendabiziko sakea. Berak ireki, baina gehiagitxo, 21 eta 20, ez zen txarra aukera, baina apur batengatik iban zaio kanpora Jerari. Baita oso egoki sartu da pilotari indarra emanez gainera, baina pixko bategatik kanpora joan zaio, marra ondotik egin baitu pumpa, eta bueno, agian kantxan Zabalera estuxego izanik, neurria ere hartu behar zaio. Pena joan zaiola, eta bueno, goazen ikustera Naroan azken sake hau. Balekoa baldin bada azkena izango da, eta balekoa ez bada ere bai. Eta datu gisa aipatuko dut, ordubetetik gora iraunduten partidak bi izan dira. Mitxoletek eta Eguzkilorek zestoan jokatu zutena, eta bigarrena hautxe finaleko binakakoa. Eta ea bada, azkenengo tantoak erabaki behar duen, ez da horren beharrik izango. Pilota bazterrari itxatxita jarri dugu. Ezker paretaren bazterrari itxatxita jarri du Naroak. Eta hanek eramaterik ez du izan, 22 eta 20koa izan da azkenerako azken emaitza. Eta gaurkoan jokoan izan diren 2 puntuak lortu dituzte Naroa Etxekoloneak, Maite Ruize Larramendi Mujikak eta Ainoa Ruize Infantek. Besarka da aurrena lauterdikoa irabazi duenari Sebastianek, eta badatozela ikusita laster bilduko dira laurak. Zinezko besarkada batean hor dira Garaieak besarkada batean bildurik, pozez txoratzen Lizaso Ruize Infante, Etxekolonea eta Mujika. Podiuma ari dira prestatzen ados pilotaren ordezkari bi, Andre Aldarigia eta Oiana Orbegozo. Oiana ere urreratu zaie Garaiei zorionak ematera, podiumaren koskak jarri dituzte, maila ere ekarriko dute Andreak eta Oianak, eta kirolegez Uxue Fernandezek ere egin du garaien erainoko bidea, eurei zorionak ematera 22 eta 20. Partida gogorra izan da, 5 aldiz izan dira, 5 aldiz ez 6 aldiz ere izan dira, markagailuan berdinduta, 9-nakoan, 10-nakoan, 14-nakoan, 15-nakoan, 18-nakoan eta 20-nakoan orain urrengo, eta azkenean bigarren puntua eta txapelak Kukuprakentzat izango dira. Naroa Etxekoloneak eta Maite Mujikak lortu dute bigarren puntu hau, eta bigarren partida ere gozatzeko modukoa izan da, Irantzu. Partido oso polita ikusi dugu ez, ikaragarrizko lana egin dute lau pilotariek, norgehiagoka bizi-bizia egon da, estu egon da lehia, azken momentura arte ez genekien norke lortuko zuen garaipena eta baita txapela ere. Nik uste primeran haitxu direla lau pilotariak, eta hortzen pantailan ikusten aldugun kartela hori ere, Naroan familiak eta ekarri duenak, horrentxe oso egoki dugu bukaera honentzako, Mitxoletak pozoinduz, haupa Kukuprakak jartzen duena baita, eta hemendik zorionak Kukuprakei, baita Mitxoletei ere lan bikaina egin dutelako, eta publikoa gozaraztea eta olako atxalde eder bat pasatzea agitz polita izan delako. Zorionak eman diezazkiegun 8 finalera iritsi ere egin behar izaten delako, eta alde hartei horretatik ere meritua, duten meritua itortu eta eman egin behar zaielako Mitxoletei ere, baina sari banaketaren aurretik berriz ere Lizasoren eta Uxue Fernandezen txanda izango da. Entzun ditzagun Uxue eta Sebastian. 2 ordu pasa iraungo zitun frontoi txikin aleginak. Naiz eta barrutik sustatu fin-fin, nik
gorrien alde grinak, 22 joan da, kale egin digu iskinak, mejon deizuela ta zorionak, barrutik urdinak, bejon deizuela ta zorionak, barrutik urdinak. Gogoa gendun hasieratik, bi partiduak lortzeko, lortu dira ta zorionean, norrote gure antzeko. Bolada baten egonagatik erditu da ta trantzeko, pixkat sufritzeak merezi du, gero asko gozatzeko, pixkat sufritzeak merezi du, gero asko gozatzeko. Naizta agian itzala izan, berez duen txapel beltzak, gaur garbituta kontrakantxata, txokoek dituzten ertzak, kopeta beltzak ikusi nahirik inork ezken duke peintzat, eta zapore ona behar du zuen txapeldun ordetzak. Eta zapore ona behar du zuen txapeldun ordetzak. Zapore ona badaukazute, hori luzaroan gorde, baina gaurkoan urdinak gara, zorion osoan jabe, ta kukuprakan sendotasuna, hori lortzeko zutabe. Gaur kukuprakak dira txapeldun, prakari zikindu gabe, gaur kukuprakak dira txapeldun, prakarik zikindu gabe. Barre Algaraka, jarri gaitu azkenengo puntu horretan, gaur kukuprakak dira txapeldun, prakarik zikindu gabe Sebastian Lizasok, eta ez dieta ipatu, baina Sebastiani azken alegintxo bat ere eman behar diot gero, azken erronkatxo bat ere jarriko diot gero elkarrizketan, baina orain sari banak eta ekitaldia hastear gara, eta niri ere berriz pilotalekurako jarriko diote megafonia, eta ura jarri bezain pronto hasiko gara, sari banak eta ekitaldiarekin. Arratsaldeon berriz. Arratsaldeon berriz ere Azpeiti arratsaldeon frontoi txiki. Bagatoz, bi partida eder ikusi eta gero sari banak eta ekitaldiari hasiera ematera, eta horretarako lehendabizi txapeldun ordeak deitu behar ditut podiumera. Gaurkoan partida biak galtzea egokitu zaie, baina txapelketa guztian zehar lan bikaina egin dute, eta gurako nuke lan hori aintzatetxiak eradadin gaurkoan finalera ere iritsi egin behar delako, eta ez delako bakarrik finala irabazten. Ona iristeko bideak ere badu tarte bat, eta horri nik uste eskertza ere zor diogula pilota zale garen aldetik, eta horretarako betoz podiumera Mitxoletak Jira Iturriaga, Olatz Ruiz Larramendi, Ane Mendiburu eta bertsolari gisa Uxue Fernandez. Lan ederra egin duzue neskak, eta bigarren postuarekin
etxera joango bazarete ere, hau zapore gozo hautzita, gaur txapelketa guztian zehar hortxe dira loreak, Ados Pilotaren izenean Andre Aldaregiaren eta Oiana Orbegozoren eskutik, eta zeuen Txalozardak Azpeitia, eta jarraian txapeldunak ekarri behar ditugu podiumera, Kukuprakak, Ainhoa Ruiz Infante, Naroa Etxekolonea, Maite Mujika eta botilleroa Sebastian Lizaso. Lehenengo loreak emango dizkiete Andreak eta Oianak, eta gero txapelak buruan ezarriko dizkio taldeari Azpeitiko udalaren kirol zinegotzi Jon Oteizak. Hortxe dira loreak, Andreak, Oianak eta Jonek berak banatuta, oroigarriak ere laster izango dira, hortxe dira oroigarriak ere, txalo bero bat mesedez, eta oroigarrien ostean txapelak jantziko dizkio taldeari Azpeitiko udalaren kirol zinegotziak, Jon Oteizak, eta hau izango da gaurko irudirik prestiatuena. Hortxe dira txapelak txapeldunen buruetan esan beharko dugu, sarik eta torneo hau taldegakoa izan delako, eta ez bakarkakoa edo binakakoa, eta sari banatzaileak eta finalistak argazkirako jarrita, hementxe agurtu behar zaituzte Azpeitia. Eskerrik asko. Eta jarraian podiumetik jaitxaraziko ditugu azkar-azkar hiru pilotariak eta botilleroak bertara ekarriko ditugu, geure elkarrizketa setera ekarriko ditugu, eta horrekin emango diogu ahalik eta lasterren bukaera gaurko emanaldiari eta baita udaberri torneoari ere. Ari zaizkigu Oiana Eneritz eta Mireia elkarrizketa seta atontzen. Irabazleak badatozkigu elkarrizketa setera, eta haiek harrapatzen hasi behar dugu elkarrizketa saioa. Hasteko eta behin zorionak laukote, Ainhoa, zeuk hasiera polita eman diozu Arratsaldeari, 18-12 lortu duzu garaipena lauterdiko partidan, eta lehen puntuarekin pentsatzen dut binaka jokatzeko ere lasaitasuna emango zeniola taldeari. Hori, oso ondo, gustora sentitu naz tantoak amaitzerakoan, egia da, horre olatzen kontra, kontutan aukina lehenengo jardunaldia, partidu gogorra etorriko zela, eta naiz eta bentaja zibili partiduan zehar, ezin zan etxi, eta jarraitu dut, egia da, faio txuren bat eta egondala, eta horrek, bizi apurbete mondotziela,
Baina, oso pozik nire lanagaz, eta batez begero maite eta naroak errematau daurielako, ez? Naiz eta eureri, nik lortutako puntu hori emon, 16 heldu behar zen, empatatzeko eta 17 irabazteko, eta oso ondo ibili dire, oso ondo defenditu daure, ez daurie etxi, atzetik joan dire, eta gero gainera, kristolango tantoak egon diretan bion artetetik, eta placer bat. Eta gero naroa maite zuek lasaiago jokatu duzu 17. tantoa egin duzuenetik aurrera, baina partida benetan polita jokatu duzue. Nik ez dakit 17. aurrera jokatuten lasaiago do hasieran, ez? Azkenien ekin segurerez egia esan zenbat imarra genitun irabazteko, hor 17 hortan nervio gehiago etorri zaizkitela, baina saien nuke hasieran ongi sartu garela, gero atzetik torri zaizkigu poieki, baina sendotasunakin ongi joan da partidua. Eta Maite, hauxe izan da zuretzat azken udaberri torneoa eta txapelarekin amaitzean nik uste pozgarria izango zela zuretzat, ezta? Sí, la verdad que muy especial, pues porque, cuestan estas chapelas, no se ganan así como así, cuesta llegar aquí. ¿Qué vamos a decir nosotras? Que este partido lo jugamos en Don Amari también y fue un 2-0 y esta vez ha sido un 2-0 al revés, entonces, es todo trabajar, para mí una gozada, un equipazo de lujo y con esta chapela, a seguir peleando, o sea, más ganas todavía. Un orgullo también tenerla aquí a Sebas y ha hecho un buen trabajo, él nos ha llevado ahí y yo creo que como equipo hemos hecho también muy potente, así que a seguir. Eta Sebastian, zuri gaurko azken lana jarri behar dizut, baina beste baldintza bat ere zarriko dizut. 9 txikian egiguzu mesedez, gaurko txapelaren valorazioa. Gaurko botillero etorri gara, gaurko irabazi indau gaurko osatzekoa da, eta ez naiz jasiko nire burua probatzen barkatu zure kapritxoa delako. Bersoa berba kantatuko izut, baina ez eskatu behatziko txiki momentu honetan. Ez du asun handi egian sartuko zintudan, eta hori ere enuen nahi, egiguzu bada, bertso bidez, gaurko txapelaren valorazioa. Mila zorion Ainoa Maite, tan aroa esker honez, ni arronago hiru izarren botilleroa izanez. Gozatu dugu finalaz eta goza dezagun txapelez. Galduta ere pozik ginenak, irabazita nola ez. Galduta ere pozik ginenak, irabazita nola ez. Zorionak laukote. Hau esek, irabazleen izak. Badatozkigu mintxoletak ere gaurkoan laukote ezin izan duzue lana biribildu, baina finalera iristeagatik bakarrik ere nik uste meritua aitortu behar zaizuela, lan hona egin duzue, lautardiko partidan azkenean gain hartu dizu Ainoak eta ezin izan diozu eutxi. Olatz. Nik uste txapelketa oso ona egin degula, eta gaurko egunean ez dugu sorte askoriko ez da gure eguna izan, eta hori nire partez txapelketan zehar oso ongi bili naiz, sentitu naiz lauterdin, gaur baita ere jokatut, eta gaur Ainoa ni baino begon da, eta hori izan da. Eta Jera Binakako partidan joko alai ugari ikusi dugu, asko gozarazi duzu ezalea, eta nik uste lan ona erakutsi duzuela. Nik uste hasieran pixko batean eta biri kosta zaiola partidu sartzea, hor aldetxo batea diutela, eta gero atzetik aurreako lan egin behar izan dula. Baginekin 16 egin da nahikoa zuela, eta horrek eragiten do, saiatu ga.
ezin izan da, eta zoriontze gazteik ez, ikuste bieke batez emaiten masterclass, beste masterclass bat eskaini diula, ikaragarria da jokatzen duna, ematen do jubilatu beharren berriz hasi behar dela pelotan jokatzen, eta naroak merezido, ez? Orduan, bueno, zorion dut, eta beraingatik ere pozik. Eta Ane, zeu saiatu zara, baina askotan ikusi behar izan duzu Maiteren bizkarra. Bai, saiatu naiz horratzera ematen, baina ez du lagundu ez frontolonek, gainera Maite eta naroak ez dute bat ere faiatu, eta hor igual konfiantza gutxikin ibili naiz, baina bueno, beste zorion dut eta hurrengora pentsatzera ja. Hala ere, orain arte egindako lanarekin ere geratu beharko da, finalera ere iritsi behar delako. Bai, beti ere finala da helburu, naiz irabazita naiz galdu, orduan konten. Eta Uxue, azkenengo balorazioa eskatu behar dizut, bertso bidez. Bi partidu oso estu joan dira, ta txoko zabalen ñaku, batzuk ikusi ditugu beraz, buruak mantendu altu. Naizta txapela ez irabazi, uda berrian loratu, ta oraindik uda luzea datorz, beraz lotan ez geratu. Eskerrik asko laugote. Altxaburua, ahalik eta lasterren. Eta 6 pilotarien eta 2 bertsolarien izak entzun da bagatoz geu emankizunari amaiera ematera, udaberri torneoak eman beharrekoa irantzu, eta hemendik aurrera 2 asteko atxeden hartuko dugu, eta hemendik 15 egunera, gaur 15, ekainaren 22an eta zapatuarekin ez dakigun non, baina San Fermin torneoari hasiera ematen egongo gara. Bai, bueno, txapelketa hau ere joan zaigu, ez? Azkenean bixi-bixi pasa dira partido guztiak, eta bueno, gaur finale handi bat bizitu dugu. Partido ederrak ikusi ditugu eta gustagarria da txapelketa bati gola bukaera ematea. Eta bueno, ikusiko dugu San Fermineko txapelketa horren atarian, ez? Zer nolako bikotek osatzen duten, eta ia nolako jaialdiak eskaintzen alditugun. Eta nik uste zaleak gaurkoan gozatu duela. Bai, nik uste dute azkenean 2 partiduak oso lehiatuak izan dira eta gauza hitz politak ikusi ditugula, jendea txaloka eta oso gustora ikusi dugu. Eta bueno, hori da ez, atxalde borobil bat emateko modua. Eta lehen ere azkarra aipatu badugu ere, esan nahiko nuke datorren astean zeuen Ados Pilotaren eskoletan ate irekien egunak izango dituzuela astelenean eta eguaztenean, eta behar bada neska gazteren bat baldin bada pilotan hasi gura duena, bidea zabalik izango duela Adosen, eta baten bat irrikaz bada pilota zer den jakiteko eta probatzeko, datorren astean aukera izango du. Horixen, ez? Urrengo astean, hortxan astelenean, bai Zunbilan, bai Zairaineko frontoian aukera izanen dute, eta asteazkenean Latasako frontoian bilduko gara. Hortxen, probatu nahi duen orok aukera izanen du, bai hasi direnak edo hasteko gogoz direnak, edo probatzeko grina hori baduten neska guztiak gonbidatzen ditugu gure artera atxalde gustagarriat pasatzeko asmotan. Horra beraz, gonbida pilotan hasi nahi duenarentzat, eta honen bestez, honetan utziko dugu gaurko emanaldia, honetan geratuko da. Aurtengo udaberri bertso pilota torneoa, eta honek jarraipena izango du, hemendik 2 astera hasiko den San Fermin torneoarekin. Besterik ez pilota zaleo, gauz izan da gaurko jaialdiak emateko izan duen guztia, eskerrik asko eta plazarro duzue, aste bibarru izango dugu berriz, elkarren berri, arratsaldeon, Azpeititik. Ongi izan, hurrengo arte.